Naiz irratian, bigarren kafea. Kaixo, beste behin ere alfombra gorritik tira. Alfombra gorritik metro batzuetara dagoen naizen Zurriolako estudio zoragarri hontatik. Beste behin, hementxe gaituzue izarren pare. Glamour gutxiagorekin agian, baina gozatzeko prest. Eta gaurkoan agian, kafea alde batera utzi eta koktel bat hartuko dugu. Festa eguna da eta. Gaur da Euskal Zinemaren gala handia. Leire Martinezek eta Gorka Aginagaldek aurkeztuko dute eta hainbat sari banatuko dituzte. Elena Irureta aktoreak, esaterako, Donostia Zinemaldiak ematen duen Zinemira saria jasoko du. Edurne Azkaratek berriz, Euskal Aktoren Batasunak ematen duen Bultzada saria. Eta Paulo Urquijok Euskal Film arrakastatxuenaren saria Euskadiko Zinemaretoen elkartaren eskutik. Eta hori ez gain, Michel Gaztanbidek eta Victor Erizek Euskal Gidoigileen elkartearen eta Esgaeren Euskal Herriko Gidoigile onenaren saria jasoko dute. Eta Victor Iriartek EITB-ren egile berriak saria. Gaur asko pozik joango dira etxera. Baina sari potoloena, urrezko maskorra nor jasoko duen jakiteko egun batzuk falta zaizkigu. Zinemaldia larun batean amaituko da. Eta ordura arte hementxe jarraituko dugu aktore, zuzendari eta ekoizlekin hitzetapitz. Gaurkoan adibidez, Jone Ibarretxe de la Cal, Nere Falagan Martin eta Miren Gaztainagarekin hitz egingo dugu, besteak beste. Azken honek txalo zaparra da jaso zuen atzo, azken erromantikoak lanaren aurkezpenean. Lekurik ez du mintzaira. David Pérez Sañudok zuzendu du pelikula Txani Rodríguezen liburu batean oinarrituta Los Últimos Románticos. Liburu batean oinarritutako pelikula, Aurtengo zinemaldiko beste bat pelikula bezala. Horren inguruan ere hariko gara gaurkoan. Eguna proposa dugu irailaren 23 horretarako. Izan ere, gaurko egunez jaio zen Francis Scott Fitzgerald, eleberrigile estatubatuarra, Irlandar jatorrizkoa. 20. mendeko idazle estatubatuarrik garrantzitsuena egian. Belaunaldi galduaren, hau da 19. mendearen azken aldera jaio ziren eta lehen mundu gerrara heltzea egokitu zitzaien estatubatuarren bozeramaile nagusia izan zen. Fitzgeralden lan ugari eraman dituzte zinemara, lehen egokitzapenak The Husband Hunter eta The Offshore Pirate bezalako komedia zinematografikoak izan ziren, baina nabarmenena ziurrenik The Great Gatsby izango da. The Great Gatsby, 1974ko film bat, Francis Ford Coppolaren gidoi bat eta Robert Redford eta Mia Farrow protagonista zituena. Eta 2013ko egokitzapen bat, Leonardo DiCaprio protagonistarekin. 1922. New York iriko goi mailako gizartean Jay Gatsby geroz eta ezagunagoa da. Noski, gizon misterio txu erakargarri eta aberatsa da. Horren ondorioz, iriko aberatxe eta boteredunak Gatsbyk Long Islanden duen etxera joango dira festa egitera. Kontua da, Gatsby neska batekin obsesionatuta bizi dela, Daisyrekin. Eta haren amodioa berreskuratzeko asmoz gauza ugari egingo dituela. Ai, Gatsby eta Daisy horiek bai, azken erromantikoak. Kill and
through your heart. Interpret the eyes as they dart. Should I cry? Should I love? Your poor lashes. Aipa ditzagun beraz idazle gehiago, gorko egunez zendu zen Elsa Triolet frantsesez idatzi zuen idazle errusiarra. Goncourt saria irabazi zuen lehen emakumea. Goncourt saria, frantsesez Le Prix Goncourt, frantsesezko literatura saria da. Goncourt Akademiak urteko prosazko lanik hoberenaren egileari ematen diona. Edmond de Goncourt idazlearen testamentuaren arabera sortu ziren sari hauek, eta lehenengoa 1903ko abenduaren 21ean banatu zen. Egun, ospe handiko literatura saria da, baina egia esan, saria nahiko simbolikoa da, 10 euro besterik ez. 10 euro? Bai, 10 euro. Bene, 10 eurorekin irabazten duen liburuaren ale bakar bat erosteko eragina ez data. Eskerrak, esaten dutenaren arabera, saria jasotzeak ospe handia ematen dizula. Horrela agian, akaso, salmentekora egingo dute. Ba, agian. Liburu hartu eskutan, zenbat jendek egin dion paper leunari lastan, baina tripatik gertuago urdailak ta neuko hotzak kafia nahiago. Ospea aipatu duzu, baina ez da nik ba ospea lagun ona den. Gatibuk agurra iragarri zuenetik, asko triste ziren euskal talde ospetsuenetako batek, agur esan behartzuelako, baina deklarazio batzuek hankaz gora jarri dute dena. Musika egintzan ez da genero diskriminaziorik egon, edo nik ez dut ikusi. Egia da ez daudela inbeste emakume lanean, baina ez da inoiz diskriminaziorik egon. Alaxe bota zuen Alex Ardui Gatiburen abeslariak eldiario.esi eskainitako elkarrizketa batean, edo behintzat alaxe jaso zuen kazetariak. Adierazpenok Euskal Herriko musikagintzan dabiltzan emakume feministen haserrea eragin dute, eta hori salatzeko agiria kaleratu dute. Diotenez, Sarduiren hitzak oso larriak dira eta nazkatuta daude halakoekin. Kritikatu dutenez, ikusi nahi ez duena baino itsuagorik ez dago. Egun polemikoak gurean musikan munduko diskriminazioa batetik eta zinemaldira itzuliz hemengo goraberak. Atzo iritsi zen Johnny Depp Donostiara eta horrek ere hautsak arrotu ditu. Tira, baina uste dut polemika handiagoa egon dela Tardes de Soledad pelikularekin. Filmak Andres Rocarreiren hainbat zezenketa erakusten ditu Bilboko, Madrilgo, Sevillako eta Santanderko plazetan. Baita aurreko uneak ere, hotelean eta ostekoak autobusean, toreatzaile perutarraren talde osoarekin. Eta noski, tauromakia eta animalien tortura eta heriotza erromantizatzea leporatu dio Pacmak Serrari. Baina zuzendariak azpimarratu duenez, tauromakiak liluratu egiten du, eta pelikulak bere burua kokatzen duela esan du. Nolabaiteko estimua eta lilura nabaritzen baitzaio disiplina artistikoarekiko eta toreatzaile protagonistarekiko. Haiene. Ez Joni eta ez Rokarrei ez dira niretzako, Maidazue kafea, mesedez, jarri piztu makina. Kafea? Bai, kafea. Oie, ma. Goiori kafea ez dakit, baina gosaria berehala etorriko da, Gronxeko lagunen eskutik diamantezko gosariak tartearekin abiatuko dugu eguna. Ui, horrela bai. Gora zinema eta bereziki gora gosari goxoak egiten dituzten sukaldariak. Entzuleok iraiak 24 ditu gaur eta aste artea da ongi etorri guztioi, naiz irratira bigarren kafean zarete. Zuekin jaun Andreok oporretara joateko hortxe gertu da bilen, Julen Goikoetxe horbe oso, egunon? Baita zuei ere. Gaur atxalden abituko lehizu. Gaur atxalden. Ostra, adeko. Hemendik alde eta martxa. Zuekin oporrak behintzat aste honetan, egingo ez dituen emakumea, Goiuri Ezki Zarandi, egunon? Egunon.
eta hizketan ari zaizuena, eta oporretara ere joango ez dena, baina zinema giroan eta irrati egiten gozatzen dabilena, Goiuri bezalaxe, baina Inigo Asensio Lurbide nauzue. Gaur, bigarren kafeak 824 du, goizak 10 eta 18 minutu, iraiak 24, gu 3 esan behar baina dagoeneko 4 ere bagara hemen, naiz irratiaren Zurriolako estudioetan, zuekin urrengo 2 orduak igarotzeko asmotan. Esandakoa, ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Kalean, bizitzitsu ziren artean, irrifarre konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela beste egiten ari. Goizeko 10 eta 20 minutu izango dira, orain txementxe zuzenean naiz irratian, eta guk txatari begirare jarri behar dugu, hemen, mugimendua dago, egunon, kaixo, hasi gara. Ez dut maite Alex Sarduiren hitzak eta maite dut herriko erromeri taldea emakumez josita ikustea. Zatekeen, bai, Gorka ondo ari zara. Pasa kultur zastetik eta entzun elkarrizketa. Bueno, Gorka Santestebanek autobomboa edo autopromoa egiteko aukerarik ez du galtzen, Oraindik ikusgarriena da. Ikusiena izango da pentsatzen dut, ez bai? Egunon gaztiak, egunon dere dio Edita Brokosek, Inigo gaur ere oso elegante. Bai, atzo ikusi nuen gure gorko lehenengo gonbidatua soineko dotorea jantzita estreinurako, igual ez atzo ere txaketa hartuta etorri nintzen. Zinemaldi egokitzapena. Donostia ez dao antza oporreta, hor gorka nahi ulertzen ari, Goiuri. Goiuri onge hasi, baina bukaera dantzan pixkat eskaz. Sentitzen dut. Hau patxapeldunak besteak berandu hasi, baina ongi remontatuta, dantzari buruzari da, Inigo txaketa errazkerrik asko. Egunon, gaurkoan despisteagatik 13 nota jarri digute da. Oso ondo. Ez dago gaizki. Nahikoa. Egunero bezala maite duten tartearekin abiatuko dugu gaurko saioa. Bixi, dagoeneko gozaria martxan du eta gure gonbidatuak, baina Julen Goikoetxe Horbe gozo zeina zure maite dut, Barik moz-motzen eta bixi. Gaur goizean hemen Zurriola etorbide inguru honetara iritsi naizenean, Gros auzotik barna iritsi naiz, eta gustatu zait edo maite dut, une horretan, hemen inguruan somatzen zen lasaitasun edo arnasten zen lasaitasun hori ez, pentsatzen dut egunean zehar, filmek estreinaldiak direla eta bai aktore, ikusle, zuzendari eta gainontzeko gurduritasun momentuak biziko dituztela, baina goizeko 8:30 buelta horretan hemen zegoen lasaitasuna, udazkeneko egun argi bat, goizeko freskura hori, jendea pasieran, beste batzuk korrika, eta benetan sentsazio ederra izan da, gero, orduek aurrera egin ala, etorriko den kaosa edo zalapartaren aurretik. Goiuri oso guapa top txuriarekin. Eskerrik asko! Denetatik, denentzako daukago, Julenentzako horretik ez, baina iritsiko da. Eta Julen oporretara doa, badauka nahikoa. Zein da zure maite dut dago, Juri? Begira, nere maite duta da, gaur lankide bat etorri dela pultxeratxo hauekin, hemen jartzen du indarkeria sexistarik ez, festetan ere aske, indarkeria sexistarik ez. Eta banatu dituela, eta gizonen artean banatu dituenez, ni pultxera gabe geratu naizela. Eta esango duzu, baina nola maite duzu pultxera gabe gehatza? Maite dut, orain arte beti tokatu izan zaidalako horrelakoak banatu dituztenean, eta talde mixto batean egon, hau da, gizonak eta emakumeak, zuzenean, niri eskaini dizkidatela horrelakoak, zu jatziko duzu pina hau ze emakumea zara, edo zu jarriko duzu pegatina hau ze emakumea zara ez, hauek ez dira guretzako kontuak. Eta orduan, maite dut gertatu dela, ez, hauek direla denontzako, kasualidadez nik geratu naizela gabe, gero badaukadala, baina momentu batean geratu naizela gabe, gizonek jantzi dituztelako pultxera hauek, eta paradigma aldaketa hori ere gustatzen zait, ze denon ardura da, eta ez dugu borroka emakumeok bakarrik egin behar.
Hori da nire maite duta. Bakaso borrokak ere nolabait irauli behar direlako eta zuei beti egokitzea ez delako juistua. Esango dut nik, Gorka bezalaxe ez dudala maite Alex Arduiren hitzekin gertatu dena, edo Alex Arduik esan duena. Ez dut odola egin nahi, eta enaiz ni hasiko hemen inorri dogma egiten eta esan behar dituen gauzak eta esan behar ez dituenak esaten. Baina uste dut Sarduik ez duela ezer ulertu diskriminazioa zer denaren inguruan. Emakume batek, Alex, eta hau saio honetan behin baino gehiagotan aitortu dugu, diskriminazioa jasotzen du, 8 urterekin musika eskola batera iritsi eta instrumentua aukeratzeko momentua iristen den unean bertan. Diskriminazio hori batzutan gurasoek sortzen dute, beste batzuetan irakasleek sortzen dute, beste batzuetan motxilan umetatik daramatzagun ezaugarri eta ustezko generoari lotutako ezaugarri horiek eragiten dute, baina diskriminazioa egon badago. Diskriminazioa dago munduari nola aurkezten garen gu gizonok eta emakumeak. Diskriminazioa dago emakume teknikari bat soinu mailan egon eta gizon bat hurbiltzen gatzaionean esplikatzera ekualizazio bat nola egin behar duen, akaso hurbildu zaiona baino askoz gehiago dakienean Yamaha MJ5F hori manejatzen. Diskriminazioa jasotzen du gitarra afinatzera hurbiltzen zaionean taldekidea ark jakingo ezpalu bezala. Edo asumitzen dugunean emakume horrek ez duela jakingo auskalo zer eta zer egiten. Eta hori barneratuta daukagu, Alex. Zuk eta nik. Eta kontua da batzutan isilik egotea hobea izaten dela eta ulertzen ezpaldin bada zer den diskriminazioa zergatik emakume gutxiago dauden oholtzan, ulertzen ez den horren aurrean askoz inteligenteagoa izaten dela ez errez esatea, esan, gaizki esan eta gainera agerian geratzea baino. Alex Arduik barkamen askatu du. Maite ez dudana da, eta hau uste pertsonala da uste dudala Alex Arduik ez duela ulertu zein den arazoa. Barkamen askatu duela, erreakzio masibo bat egon delako. Euskal kulturatik, euskal feminismotik eta hainbat alorretatik. Baina agian honek denoi ere eman behar digu hausnartzeko, zergatik horrelako haserrea pizten den, norbaitek horrelako zerbait esaten duenean izan badagoelako eta egon badagoelako diskriminazio hori. Sistematikoki, musikan, zinemaldian gonden honetan, artearen esparro guztietan eta ziurrenik bizitzaren esparro guztietan. Beraz, esandakoa, gu askotan gaude laguntzeko, albo batera kentzeko eta askotan isilik egoteko. Lerro hauetan erremerre honen aitorpena naizta lehenago egin nahi nun. Eta hemen gure txatean azken mezu batzuk, ados nago Goiurirekin agian ere gehiagotan egin behar dira horrelakoak, pentsatzen dut pulseraren egoera zari direla, eta penga bai Julen, oso elegante zaude, aurpegian nabari zaizu opor diztira. Bai. Ez dut gatuko? Naharitze zaizu, Bai. Eluke barkamenik eskatu behar, ez palu horrelakorik esan, hori ere agerikoa bat dira. Lekuak bihurtu dira zuen eskuak hemen dena dago. Goizeko 10:27 minutu orain bai, saioa abiatzeko moduan gara, eta gure gaurko lehen protagonista aitortu bezala eta zinegin bezala aurkezteko ere preste bagara hementxe, naiz irratian bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Atzo ere aitortu egin izuen, hemen Zurrionan egote honek ematen digula aukera pentsatzeko Audrey Hepburn badagoela gaur kurasan batekin. The Breakfast at Tiffany's edo Desayuno con Diamantes edo delako pelikularen estena aski ezagun horretan. Eta otu zitzaigun gure izarrak, gure Audrey Hepburnak eta
Eta bestelakoak, gurekin gozaltzera gonbidatzea. Gronksekin hitz egin genuen, hemen Zurriolan dagoen taberna, jatetxe, zoragarri honetan, ostiralean elkarrezeatu genuen Ibon, etxeko ekoizleekin, 0 kilometroarekin, lan egiten duen leku zoragarri honetan, gosariak goizeko 8 hasten dira, eta fariak gaueko 11 bukatzen dira. Eta hor edozein momentutan, pelikula bat arratsaleko 4 izan, edo eguerdiko 12 beti topatzen duzu bazkaltzeko aukera. Baina guk gosari berezia daukagu gaur gurekin eta aurkeztu nahi dizuegu. Urugaioak erreserba natural batean ikusteko, Bidasoa ibaiaren arroa leku aproposa litzateke. Ipar eta Hego Korean arteko gatazkak eragin zuen halako fenomeno naturala. Baina horretarako tankeak behar eta kasu gehiegi. Iruneren ahotik momentu zoragarriak entzun daitezke. David Perez Sainudok esan zigun atzo, barre zailekoak ginela. Azken erromantikoak filmearen estreinekoan egon ginen hoi. Baina akaso David aitortu behar dizugu barre egin genuela barrutik. Dramak, eutxita, komedia erromantikoan giro horretan sartu eta atera horietan arna sartzen eta ahoan irriparre eginez. Osagai ugari ditu, ziurrenik zine sozialetik ere asko duen zinta honek, baina pelikulan esaten dena bezain garrantzitsua da, esaten eztera, Iruneren edo Miren Gaztainagaren aurpegiek hainbeste esaten du. Gaur bidetiko Jurik aitortzen zidan, edo azpimarratzen zidan, zenbat elkarrizketa bi pertsonaia estenan, baina Miren soilik planoan. Zutabe, guztia eusten. Miren Gaztainaga bihurtzen da Zutabe Sainudoren pelikulan Irune Zubizarreta ingurukoen bizitzan nola. Gauza hon asko ditu estreinatu berri den, atzo estreinatu zen, zinemaldiko euskal fikzio bakarrak eta gauza hon horien artean akaso honenetakoa gure gaurko lehen gonbidatuaren interpretazioa. Ongi etorri bigarren kafeko diamantezko gosarietara, Miren Gaztainaga. Eskerrik asko. Zer modu zaude? Jo, emozionatuta. Sarrera, ederra honekin. Eta atzoko egunan ajelatzakin baita ere. Si, esan behar nizu. Wow. Atzo antzokietako txalo zaparradek bazuten zerbait berezia. Bazuten, bai. Eta uste dut hori oso barrura iritsi zitzaizuela ezurretaraino. Bai, ja, eske gogoratzen emozionau itenaz, zer nahizu esatia, bai. Ez dakizu sekula zerrekin aurkituko zean, da osegun importantia zen gutzako, eta goxotasun handia egon zen, eta oso konten, egia esan. Gu arratsaleko pasean izan ginen, goizekoan saioa egiten ari ginelako, baina egia da txalo zaparra horietan sentitzen zela zirrara kolektibo bat, ez? Emozio bat, lantaldea, idazlea, publikoa, euskal zinemako bestein bat lagun ere bertan ziren, euskal musikagintza, artearen bestein bat lagun eta pertsonaria erantzen diren, eta oso bai, txalo zaparra berezia. Bai, ala izan zen. Bigarren ez ere unkitu zintuena. Bai, absolutamente. Alaxi esan ditu nintzen, familia zinguratuta eta euskal kulturako jende asko bertan zeudela. Eta, borborrian, oso konten, oso egun berezia izan zen. Ze azkenian oso goizetik abiatzezea, goizeko 8etan ja gaude, ez da izen makillajia, hainbat elkarrizketa bat abestian atzetikan. Eta nire, bernola iritsiko nazen, emozionalki olako momentu bat sostengatzeko, baina eske zoragarria izan zen. Behintzat osasuntxu zaude. Bai. Vale. Horrelakoan izaten delako, agian zinemaldia amaitu eta udalekuen amaieran bezala, edo azterketa sasoian amaieran bezala, orduan gaixotu egiten zarela defentsa guztiak eta jeisten direnean. Oaingoz ez. Oaingoz ez, lasaiago geratzen gara. Atzo aipatzen zen, solasaldian, nik ere sarrera aipatu dut, melodramatik edo dramatik baduela momentu batutan komedia romantikotik. Akaso momenturen batean pelikula honek barreak sortuko ditu, baina atzo aretoan eta ez dakit zinema jaialdi baten ez dakit trinkotasun horretan, akaso drama gehiago agertzen zen eta esan dako, David Perez Sainudok esaten zuen, barre zailekoak zarete. Nik uste barrutik barre asko egin zuela publikoak atzo. Bai, ni ados nago zuk egindako deskribapenarekin. Nik ez dut uste dela igual pelikula bat ja hori modu errexean atetze izuna. Nik uste dut egia da atmosfera dramatikoa dela base batian, baina oparitxo dazkazula komedia beak aipatzen zuen nordiko puntu hortatik, ez? Eta gehiago dela
barre algara baino irribarre bat, irribarre lotxati bat tensio guzti horren artean sortzen dana, ez? Horrelakoetan askotan gertatzen da publikoan bizpairu parrazka hasten badira, barre horire kontagiatzen dela, ez? Hori da. Bazegoela kontentzio bat, dramak berak lotzen zaituela. Bai, eta egunak berak nik uste baita ere, eta zuk aipatzen duzun zinemaldiaren testu inguru horrek ere bai, ez? Bai. Hori lehen ere aipatu dugu, gero elkarrizketatuko ditugu, hau ez da Hollywood dokumentaleko zuzendariak, eta bertan, Ibarretxe anaien, Josemi Ibarretxeren alargunak aipatzen zuen. Jo, eske, pelikula bat egin zuten, eta jendeak esaten zuen, jo, eske, jendeak ez du barre egin, baina eske, alargunak izan, eske, no es una película de carcajadas, es una película de sonrisas. Eta pixkat eduki nuen gero, sentsazioa azken erromantikoekin ere, baina guk aipatzen zuen bezala hori da, ez da, jaja, barrez lertuko, zara mina egiten dizu tripak barrez ari zarelako, baina bai irrifartxoak ateratzen dizkizula, eta unek komiko horiek ere badituela. Bai. Aipatu dugu, eta hitz egingo dugu interpretazio horretaz, esaten ez denaz, baina esaten denari helduta, gidoiak baditu momentu batzuk, aktore bezala erabat gozagarriak behar dutenak, ez? Bai. Hor parlamentoan, hitzetan, bai. Marinak eta Davidek eta Txanik, denen artean ez, uste dut asko asmatu dutela, ez? Izugarri. Ni gaina uste dut novelaren esentzia oso ondo isladatu dutela. Era berian aktore bezala zan, kristono paria, zalantzi gabe, baina gero parlamentoiek ere bazuten berea, sostengatzerak orduan, ze, klaro, ez die elkar hitz oikoak, ez zan bapatean, ez dakitez, ez da personaje arrun bat. Orduan, eman bertzaio naturalismo toke bat, olako irtera friki hauei, ez? Eta nik nere gure ikusterak orduan, igual horri zadet nere buruarekin gatazkarik handiena epaiari begira. Bueno, hau, sinesgarria da, ja aktorea jartzen dena modu neurotiko batean bere lanari begira, ez? Zen egia da, lenguaia berezia dela, eta Irunek dioena ez dela oikoa, ez? Eta, bueno, hor egon da lan interesgarri bat, forma bat aurkitu arte, ez? Ze, ensaiatzen genunean baita ere, zan, ¿cómo dice esto? Nola esaten du hau berak, ez? Miren, azkar bota, pausarik egin gabe. Bale, guazen probatzera, pausarekin, ez egit, egon ginen bilatzen modua, baita ere, ea berak nola hitz egiten zuen, ez? Esan daiteke aurkitu duzuela. Bai. Ze, uste du testu horrek, parlamento horrek, momentu frikixamar horiek, nun Irune badoan beste puntu batera eta denak geratzen diren hor zeida pasatzen. Bai. Soilik heldu daitezkela, topatu duzen modu horretan, edo bintzat oso modu egokia dela. Bai, bada. Erabat sinesgarri eta magiko. Bai, eta eraikitzen duela personaje ere, bai, ez azkenan bazazela ezagutzen bera ere, bere hitzere egiteko modu horren bitartez ere, bai, ez? Dala puzlearen pieza bat gehiago. Lanketa hori, Davidekin egin duzu gehiago, Marinarekin, biekin, pentsatu Txani bai egon dela pixkat urrunago, ez? Bai. Liburuaren sortzailea. Egia esan Txanirekin beti gelditu bergara, egon bergara, ez gara egon. Gerora elkartu gara. Eta bidea izan da alde batetikan. Plazerra handia izan da liburu eskura edukitzea, ze oso inspiradorea da. Pertsonaiaren eguneroko bat dalako, eta bere hausnarketa guztiak bertan agertzen direlako. Eta abia puntu hori zoragarria da, gero, Marina eta Davidekin eskutik hartuta egon naiz, ze estena guztiak ensaiatu ditugu, hausnartu ditugu, eta hori zoragarria izan da. Eta gero ja aktorearen etxeko lan introspektiboa eta ezinbestekoa, eraikitzeko Iruneren buru hau, atzo aipatzen genuen baitare pasean, ez? Sostengatzeko isiltasun horiek behar duzula jakin ea bera zertan dabilen pentsatzen, ze gauzek deitzen dioten atentzioa. Oso polita zen, anekdota bezala ez da elkarrezetetan atzo, karo, aprobetxatzen gaitun, horren beste denbora dago itxoiteko rodaje tarte horietan, karo, zu jarraitzen diozula zure buruari galdezka ea Irunek, nola begiratuko luken hau, eta goatzen naiz errika baten ondoan neola, eta ate batzuk pasaziela. Eta garitxu nintzen nola, eta zer di Irunentzako ateak, ez? Eta nola behituko lituzke, eta ja hortik handarrepende, ibilera sutil bat atean, eta ja atearekin, hola, eraikitzen goaz personajea bere horretan. Aipatu dut lehen, gaur goizean bidetik goiurikin pelikula komentatzen berriro, eta badaudela esten asko, nun Irunek, zuk, eusten diozun estena guztiari planoan. Interlokutorea, zurekin esten hori, elkarbanatzen ari den hori, askotan ez da agertzen. Eta hor, eskutsa plan horietan edo, ikaragarrizko lana dago, eta hor ere atzo Davidek esaten zuen, ez? Bekainak goran ditu lanketa oso bat zure aurpegiaren konfigurazio horretan. Gero, fantasia bada, zezuk ez dakizu nolakoa dan plan hori. Osea, esaten dizute, hola zaude, baina negia da, nik enekien
eskutsa horrek igual horrenbeste garrantzi izango zuela une Mhm. horretan, edo ez ziela agertuko kideen Aha. aurpegiak. Ba, nekien estiloari begira, inklinazio hori izango zuela, baina ez dakizu exactamente noiz zer. Orduan, oso importante da aktore bezala, konzentrazioa Mhm. mantentzea une oro, eta nik uste dut David eta biok egin genuen lan importantenetakoa da, mantendu, pertsonaia mantendu. Ba hori, aurpegi horretan, bekain horietan, pentsamendu ereiki horretan, eta horregontzan nik uste dut muskulu garrantzitsuenetako bat. Eta hor dago magia baitara, ez? Niretzat norbaitek eskatuko balu, erakutsi dazu estena bat, pelikula hontakoa, esaten ari garen, argudiatzen ari garena erakusteko, da irunetzan da dagoenean medikuarenean, eta medikuak galdetzen dionean zergatik etzara lehenago etorri. Eta hor pasatzen dira, pelikulak ordu bete eta piko irauten du, baina sentsazioa ikuslearentzat 3 ordu behar dituela irunek erantzuteko, eta erantzuten du barkatu esanez, eta baina hor dago, pelikularen laburpena hori izan ziteken niretzako interpretazio hori izugarri iruditzen zaitzu, daukazu hor lehenengo plano bat, eta isilune hori azkenean ausartzen den arte barkatu esatera medikuari, zio ez dakiz zer esan, ez? Zergatik ez naiz lehenago etorri, barkatu. Baina hor gertatzen dena, eta ez dago beste zer, eta ez dago beste zer ikusten, baina hori da pelikularen mamia, eta netzat izugarria da. Ze polita den une hau, lana partekatzearen unea, oso aberasgarria da niretzat, eskerrik asko, bai. Aizu, lana partekatzera egokionez, aipatu dugu Marina Pares. Pelikula hau, aipatu dugu gainera, zinemaldiko euskarazko fikzio bakarra dela, eta horregatik lehen egunetik gu bagen biltzan olako hype berezi bat egiten, baina egia da, badago dela momentu batzuk, gazteleraz gertatzen diren konversazioak, bizilaguna, andaluza da, ez ama Malagakoa, baina bizilaguna ere bai, ez da? Bizilaguna ere bai. Ere bai, Malagakoa. Marina Pares ere Malagakoa dela, uste dut? Bai, hala da. Pentsatzen dut horre gidoian lagunduko zuela, ez? Gidoilari lanetan, hizkuntzaldetik, soziologikoki ere, ez pixkat ulertzen horrelako pertsonaia baten migrazio osteko egoera hori, pelikula zerri buruz doan galdetzerakoan jendeak gauz asko erantzun ditzake. Azken egun, atzotik gaurrera ere hori gertatu zait. Baina trama hori, Paulinarekin, harreman hori, elkar zaintza, garratz eta gozori, hori pelikularen muñetako da, bai, netzako ere bai. Bai, zalantzari gabe, egia da, Davidek berak esaten zuen, liburu iritsi zitzaionean Davizi, Txanirena, printzipioz enkargu bat bezala iritsi zitzaion, baina egia da oso Davizen unibertsoko estiloko lan badala. Eta bai, gauza askoren gatikan. Eta gero, Marinak eta Davidek elkarrekin lan egiten dute, Marina andaluza da, eta Davidek ere berak euskaldun berria da, sensibilidade handia dauka baita ere bilinguismo horrekiko, etorkin espainiarrekiko, gauza asko dago horrez, eta nahi bat isladatzeko errealidade hau, ez? Inkluso errealidade obreroa, Eta orduan izan da, enkargu mota bat iritsi zaiena, baina berez oso berezkoa sentitu duen lan bada Davidek berak. Eta nik uste ez dutela inolako problemarik izan, eta asko asertatu dutela errealidade hori islatzeko orduan. Eta gero, zalantzari gabe, niretzako ere bai, Irunaren pertsonajea ditun zaitasun guzti horietan, oztasun bakardade, ez da nola ipatu, dolu, de repente Paulinaren aurkitzen duen binkulo afektibo, elikadura nutritibo azaleko hori, zailtasun horretan, zuk esaten zenun gozo garratz hortan ez, niretzat ere oso unkigarri egiten zait. Asko galdetu dizute, hau ez da galdera bat. Bota. Alegia, enaizari galdetzen, galderak berak galdetzen duena. A ber, bota. Asko galdetu dizue telefono konversazio horiengatik, nolabait gidoian hori arrazionalizatu nahian, nire ustez magia dago pelikula bukatu eta zalantza horretan, ez? Gertatzen da. Ikusleak? Bai, ikusleak. Zuri ikusleek, ingurukoek galdetu dizute, eizu eta deia hauekin, ez dugu spoilerrek egingo, beraz, galdetu dizue asko edo ez edo, jendeak errespetatu du dantza hori nolabait. Egia da naizela gehiegi egon horrendik jendearekin. Demora gutxi pasada, bai. Baina ez diejun, egon naizen lagunek ez dute errespetatu dute dantza. Ez dute behar izan bat edukia aterrizatzeko leku konkreto ulertzegea itxi batean, ez? Pare bat pertsonek gaur goizean idatzi diate galdetzeko. Eta enegoen ni galdera horretan gehiegi. Baina izan da, eta, erantzun dien. Eta zein izan da galdera, exactamente? Egin dezakegu? Egin dezakegu, zuri egiteko moduan bai. Gertatzen diren konversazioiek egiazkoak dira, ala ez dira. Badira. Badira,
ein batean, egia da irekia dagoen zerbait da. Badira. Baina gero ze punturaino dagoen hori puztu ala ez bere imaginariotikan, egongo da. Baina badira. Beraz, bira, nik enuen galdetu nahi, baina erantzun dugu. Ez, baina nahiko ondo, spoilerrik egin Eskera berean badu, errealidadetikan eta badu simbolismotikan, konbibitzen dute, biak, bai. Aizu, ze utxun eusten du horrelako estreno batek, ze bai, bete asko, baina bapatean, egia da oraindik entrevistak, gozatu, horrelako prozesu batek, horrelako film luze baten protagonismo hain sendo aukit, eta pentsatzen dut bapatean, pixkat, ez dakit, kabi hutsaren sindrome puntu bat ere aktorari iritsiko zaiola, ez? Atzo pentsatu nun, bikotea eta bilok iritsi ginen, 2 urteko alaba badakagu. Eta iritsi ginen hotelea momentu batian, esan ginen, ze derra izan dan hau dana, ze derra izaten aidan hau dana, eta ze ondoain etxea itzulita, gure alaba dakagula. Osea, ustasun hoi, ez da nola esan, horren pozi gaude bizipen honekin, eta horrei behira, ze ondo, bai, nabaitzet ustasuna, oendikan itxoen pixkazek etorriko zait gehiago, eta guztionek eragiten dizun, bueno, bai, no esango nuke, dardara hori ere bai, ez? Baina, eraberean ze ondo etxea horren beteta ukitzia zentzu batian. Oire pixkat amortiguatzeko. Azken egunotan miren aktore, zuzendari, ekoizle, gidoilaririk oraindik ez dugu izan, asko izan ditugu, ostiraletik bigarren kafea hemendik ari gara egiten, Zurriolatik, entzule, hemendik pasatzen manzaretik ikusiko duzen, Miren Gaztainaga, kafe hartzen, eta zaukeratu duzu gosarirako bide batez? Haze marroia, nik nola jango eta auzuekin izaiten hau bitartian. Entrevista oraintxe bukatuko dugu. Urdaiazpikua, aukeratu dut, gure gosariak, artisa Urdaiazpiko egosi Benediktin Arautza. Eske, a ber, igual partekatu inberko deu. Nik uste baietz. Marabillosua da, Ondo inguratuta etorri da Miren Gaztainaga. Bai, planuan ondo ikusten da, bai. Bueno, hone egin dizula ondoren, baina galdera egiten indon. Taperra, bai. Lehenguan, Alex ni. Ander Sagardo iri... Hortik ez jun, Hortik ez jun. Ez dugu sua piztu nahi gainera. Eskerrik asko. Bueno, pelikulak badu hortik. Asko, bizilagunek Irunek esatzen denean, atean hau eta hau egiten dit bizilagunak, eta beste bizilagunek diotenean, niri ez dit egin, pixka bat, deklarazio hauek dira. Diskriminazioa ez dago. Zen niri ez zait gertatu, orduan ez dago. Eta bizilagunek diote, bizilagun ark zurekin edukiko du zerbaitengatik arazoa, zen niri ez dit egiten, orduan, zuk ikusiko duzu. Ados nago, baina ez gara sartuko esan. Eta... Baina gai honek ere badu bere mamia, ez pentsa. Ander Sagardo iri galdetu genion, Koldo Zuazuari, atzo Ekain Albite zuzendariari, Euskal Zinemaren, Euskararen presentziaren inguruan, norbaite pentsalezake, bueno, Euskal pelikula bakarraren, fikzio bakarraren protagonista niri ez galdetu, baina uste dut galdera begin daitekela. Ze gertatzen ari da gurean Euskaraz ekoizteko, Euskaraz filmak egiteko, halako zailtasun egoteko, hain emari gutxi egoteko, zinemaldian bertan hain euskarazko pelikula gutxiago egoteko, ze urtean zehar ere gero bestelakoak egoten dira, ez dakit bada horrez, espazio kezkazko bat. Bai, nik ere, hausnarketa, amaierako hausnarketarik ez daukat egia da, gure lana izan dela euskal zinemako zea bakarra, hola euskeraz egindakoa. Era berian, nik badaka sentsazioa badaola mugimendu potente bat euskal zineman, ez du sentitzen, ez dakit, ilun dagoenik asuntua, baina bai, atentzioa ditu hau aurtengo errealidade honek, ez? Ez dakit, agian gertatu daiteke batzutan onditu ala, igual erderantza jotzen du, ez dakit, nire hausnarketa hortan nabil, Ze kontua da, Euskal industria indartsu dagoela. Oso indartsu dago. Euskal ekoizleak, Euskal ekoizleek izango dituzte dozena bi pelikula zinemaldi honetan. Bai, inkreiblea da. Zinemaldi honetan... Eta kalidadea izugarrizkoa da, ikaragarrizkoa da. Eta egitura industrial guzti bat, gaur egun Euskal Herrian finkatutako enpresekin pelikula egin daiteke goiti bera eta Oskarretara joan. Hori ere, bada ospatzeko zerbait. Bai, zalantzi gabe. Eta aktorei buruz zer esanik ez. Zinemaldi honetako pelikuletan eukiko ditugu 30, 40 aktore. Bai, ala da. Arek gehiago paperetan. Ze, atzo Erik Probanza eta Inigo Aranbururekin izketan nebiela, esan dira Inigo ikusi zaitut lau pelikuletan dagoeneko zinemaldi honetan. Bai, eta uste besteren falta zaizula oraindik, ez? Beraz, lan hori egiten ari zarete, eta badago, eta industria dago, eta kalidadezko industria dago, hori egia da. Nik nire kasuan, Davidekin lan egiterak orduan, Davidek momentu hauetan euskerari ematen dion
garrantzia handia da, bera euskaldun berri bezala dago piko pala, sensibilidade hori dauka handia, berak momentu hauetan, da lehentasun bat ematen dio. Nik uste sortzaileak berak dala, lehentasun bat kolokatzeko lana hor, o ez dakit, igual momentu batean aktore konkretu batzuekin lan egin nahi baduzu, eta euskaraz ez dakite, igual beste lehentasun batzuk hartzen dituzu, edo beste eremu batzutara iritsira nahi baldin badezu, baita ere industriaren barruan. Nik uste lehentasun kontua dala. Haundizeak zer ikusia dauka hizkuntza aldaketa batekin? Galderak dira, igual hor daudenak, hausnarketarako interesgarriak. Nire begia kriskitin eizu, zeharo txindituta. Boizu gamarak eta 58 minutu oso gustorari gara Miren Gaztainagarekin, baina gauza askotaz hitz egin behar dugu gaur. Berak ere konpromiso asko izango ditu, Goiurizuk azken galderaren bat balin badaukazu egiteko. Ez da galdera, baino bai, hausnarketa ez, txalotzeko moduko iruditu zaidan beste detaile bat pelikulan. Iraiak 24 da gaur, urria astera doa, urria da bularreko minbiziaren hilabetea, eta orduan beteko zaizkigu, gaur ditugun hemen zinemaldiko kartelak bihurtuko dira, kartel arroxak, salatuz edo, bularreko minbiziaren borrokaren aldeko kanpainak, eta dena izango da arroxa, eta dena izango da polita, eta pelikula honetan ikusten da mamografia bat benetan zer den. Eta zer den bular bat aplastatuta makinan, eta zer den gainera pertsonaiak esatu egiten da, eta saiatzen da Edurne Azkarateren, Edurne da ez? Bai. Laguntzen eta errealitatea, hori txalotu nahi nuntze, errealitatea hori da, eta ez urrengo asteetan ikusiko dugun arroxetik gutxi dauka, ez? Hori da. Alaxera, bai. Gainera nik uste destena hori landu genuenean oso interesgarri izan zen, zesantzian Davidek. Miren, pentsatu mamografiaren hau nola ikusten duzuzuk, zaintza handiarekin ibili zian, eta nik esan nion, bai, noski baina nola tratatuko dugu, azkenean bi bular jartzea pantailan, tentazio handi izan daiteke nola igual erotizatzekoa, eta niri ere interesatzen zitzaidan gordintasun bat azaltzea, gauza dan bezala, pla hori, ez? Eta berak ere interesa zaukan erabateko aula izateko tratamendua irudiarena, eta noski aurrera, bai. Niri pelikulako momentu unkigarrienetakoa egin zitzaidan, Edurne Azkaratek besarkatzen duenean Irune emaitzak ematerakoan. Bai, zoragarria hori. Eman zidan alajo pake bat. Eta, anekdota txikiat kontatuko dut, kontatu egingo dut. Atzo, pelikula ostean topatu nuen aspaldiko lagun bate, ekoizpenaren munduan eta aritutakoa, eta orain beste giro batzuetan da bilena. Eta esan zian, hasi zait pelikula hasi orduko, ondoko andra, Miren Gaztainagaren soinekoa kritikatzen. Pilla kafea erori zaio Mireni. Bukaeran tema bate behar diazu. Bai. Benetan esate jazu. Eta... Hitz egin dezagun soineko hori buruz. Ez. Baina nire lagunak erantzuna bera ere asko guztu ditzaidan esan zian. Aizu. Osea, aktore honek bere bularrak erakutsi ditu mamografia batean pelikula honetan eta zuk kritikatu behar duzu eskotedun soineko bat. Andra xiligatu zen. Oso ondo. Zure lagunak hori erantzun zion? Bai. Bum, eskerrik asko. Bai, eta uste dut, eredugarri izan zela, oso ondo. Oso ondo, gustatzen zait. Ez tezu ezer esan beharrik, bez? Ez ezer esan behar, oso ondo. Gure arrautza Benediktino, ordaiazpiko artisau eta gaztadun gozario gozatu. Eskerrik asko. Eta... Hilo dentala bakazute? Bai, badaukagu. Bale, oso ondo. Bai, badaukagu. Fenomeno. Badaukagu. Ondo etorriko zait. Zorionak pelikulagatik, zorionak interpretzatuagatik, zorionak euskeraz egiten diren pelikula gutxi hauetan alako maila jartzeagatik, ze uste dute badela garantzitsua ere euskeraz zine egiten denean, zine ona egiten dela ikustea, eta horrek ere ematen diorako zilegitasuna. Miren Gaztainaga, ikiko dugu aukera lasaiago hitz egiteko beste inbat proiektuen inguruan, zinetik aratago, baina gaur pelikulari zegokion. Eskerrik asko, ze gustora. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta bagoaz poliki aurrera, eta arnaz pixka bat hartuko dugu, nolabait Victoria Eugenia antzokiari begira jartzeko. Omen da, nolabait, zinemaldiaren beste izarretako bat, eta Oiana Maritorena lankideak ekarri digu, erreportaje eder eta interesgarri hau.
Aurtengo zinemaldian barneratuta gaude, eta askok, garrantzia pelikulei eman beharrean, hemen dabiltzan izarrei ematen diete. Alfombra gorria zapaltzen ari diren hoiei. Hori ala zinemaldi bat? Edo aurpegi ezagun hoiek baino asko zere gehiago da? Pelikuletan protagonista edota izar asko egoten dira. Askorentzat akaso nagusiak aktoreak izaten dira, baina ondo dakigu pelikula bat egiteko lantalde izugarriak parte hartzen duela. Ekipo batek eta protagonistak asko izaten dira. Produkzio lanetan aritzen direnak, soinu teknikariak, argiztapenaz arduratzen direnak, makillatzaileak, jantzitegikoak, atretzokoak. Baina egia da, pantailaren bestaldean ikusten ditugunak aktoreak direla. Horiexek pantailako protagonista nagusiak, baina ez hoiek bakarrik. Pelikula askotan, paisaia edota ekintzak gauzatzen diren lekua ere, beste protagonista bat gehiago izaten da. Eta horixe da hain zuzen, zinemaldian gertatzen dena. Pelikulak areto ederretan ikusteko aukera izaten dugu. Eta esango nuke, Donostiako zinemaldiko protagonista nagusienetako bat, Victoria Eugenia Antzokia bera ere badela. Eta batez ere, izan dela. Aspaldi Euskal Herriko antzokiez hitz egiteko interesa azaldu genuen. Eta gaur, zinemaldiko protagonista honi buruz hitz egingo dugu. Beraz, begiak itxi, eseri jarlekuetan, beraz, begiak itxi, eseri jarlekuetan eta ikuskizuna hasteko prestatu. Euskal Herriko txokoetako teloiak berehala zabalduko dira eta. Gaurkoan, Victoria Eugenia Antzokikoak. Az dadila funtzioa. Hogeigarren mende hasierara bidaiatuko dugu. Izan ere, 1912ko uztaila, arkitektura eta eraikinen sorrerari dagokionez, hilabete zinez emankorra izan zen Donostiarentzat. Uztailaren 2an, La Perla balnearioa ireki zuten. 12an, Maria Cristina hotela. Victoria Eugenia Antzokia 8 egun beranduago, uztailaren 20an, eta 25ean, Igeldoko funikularra. Belepok garaia bete-betean bizitzen ari zen hiria, eta horren erakusgarri dira aipaturikoak. Marino Tabullo alkatearen garaia zen. Donostia hiria zabaltzen ari zen garaia. Donostia sustapena elkartea izan zen, Victoria Eugenia eta Maria Cristina hotelaren eraikuntza bultzatu zituena. Eta milioi pezetako kostua izan zuen garai hartan Antzokiaren eraikuntzak. Victoria Eugenia Antzokia inauguratu zuten egunean, ezin izan omen ziren Victoria Eugenia erregina, Alfontso Amairugarrena erregea eta Maria Cristina erregina ama bertan egon, baina bai biharamunean. Alfonso Amairugarrenaren emaztearen omenez du izen Antzokiak, Victoria Eugenia de Battenberg. Ondoan duen Maria Cristina hotelaren izena berriz, Alfonso Amairugarrenaren amaren omenez jarri zuten, Maria Cristina de Habsburgo. Txutxumutxuei diotenez, bi emakumeek ez omen zuten harreman ona, baina Donostian aldamenean dute euren eraikina, Urumea ibaiaren aldamenean. Eta zinemaldiko zuzendariak Jose Luis Rebordinosek noizbait esan duenez, zinemaldiaren birika eta bihotza dira bi eraikin hauek. Victoria Eugenia etzen Donostian egiten zen lehen antzokia jakina. Aurrekoak dira, antzoki zaharra edota arte ederrak eraikina. Baina askok zioten, hiriaren ikurri izango zen antzoki bat falta zela oraindik hirian. Antonio Cortazarrek, Donostiaren zabalgunerako egindako egitasmoan, 19. mendean, argi geratzen zen asmo hori, baina ezin izan zuten 20. mendera arte zehaztu.
Eraikinaren diseinurako deialdi bat egin zen, eta Francisco Urkola arkitektoak irabazi zuen estilo neoplatereskoa duen eraikin hau sortuaz. Parisko operako jauregian ere inspiratu omen zen. Maria Guerrero antzezleak taularatu zuen markinaren En Flandes se ha puesto el sol antzezlanak inauguratu zuen gau hartan, eta garaiko prentxan honelakoak agertu ziren. Atzo gauetik hasita, Donostiak badu antzoki bat arro egoteko modukoa. Horixe zen, La Voz de Gipuzkoak argitaratu zuena. Zenbat artista pasaote dira bertatik. Zenbat oinek dantzatu dute bertako oholtzan. Zenbat ahots eta musikariren lana geratu da pareta hoietan itxatxita, edota aktorerena. Txirritak bere azken bertsoak bertan eskaini zituen. Hitchcocken Bertigo ere hortxe eskaini zuten. Mikel Laboaren ahots eta indarra ere maiz sentitu dugu. Eta maigabea izan daitekeen zerrenda bat osa genezake. Itxasoaren harimak dakar ur gainean bitxa, kantatu nahi dut bizitza, usteltzen ez pazaititza, mundua dantzan jarriko nuke jainko. Zinemaldiaren baitan, bertan jaso dute izar askok Donostia saria. Betty Davis, Gregory Peck, Glenn Ford, Vittorio Gassman, Susan Sarandon, Catherine Deneuve, Al Pacino, Jeremy Irons, edota John Malkovichek. Aristokraziaren bilgun ere izan da, eta oraindik ere hainbatek hori gogorarazi nahi izaten dute euren beroki dotoreekin. Baina eguneratu da, eta aristokraziaren gune izateaz gain, herri dantzetako areto, lubaki, gerrarteko artisten babesleku, euskal kulturaren oholtza, agertoki frankista, nazioarteko jaialdien egoitza, artisten sehaska, izarrandien kamerino, aldarrikapenen bozgorailu eta gune multidisziplinario ere izan eta bada. Bere webgunean ere esaten den bezalaxe. Emaidazu freskura, gura eskutik eskura, izarren salda urdinedan da bizi naiz gustora. Aipatu gisa, eraikinak milioi pezetako kostua izan omen zuen bere garaian, eta 2007an lanak egin ziren bertan, 6 urteko lanak. Hoiei esker dugu gaur egungo antzokia, eta lan hauen kostua 22 milioi eurokoa izan omen zen. Lan hauei esker, hainbat espazio berri sortu ziren bertan. Goian dagoen dantza entxegu aretua, edota Victoria Eugenia Club aretoa, eta baita gela txinatarra deitzen zaiona ere. Bertan esaten da, garai batean artistak elkartu egiten zirela, euren gonbidatuekin eta bertan xirriak edo egiten zituztela. Ara. Sortu zenean, 1250 pertsona sartzitezkeen bertan, baina lanen ondoren, 900 dira sartzen direnak, eserlekuak zabalagoak direlako, eta ikuspegi mugatuko eserlekuak kendu egin dituztelako. Victoria Eugenia antzokia aipatzen ari gara, baina ezin uka daiteke, hirian ikur bat dela, eta zinemaldiarena ere jakina, baina nik esango nuke badaila aurretik ere, arro egoteko moduko antzoki bat hiri honetan. Antzokizarra, 1853an inauguratu zuten. Naiz eta 1930an bota eta berreraiki egin behar izan zen. Bere holtzaren aldapa denok aski ondo ezagutzen dugu. 500 pertsonarentzako edukiera du. Eta ziur aski bere kamerinoen xarma antzoki gutxitan egongo da. Oraindik ere, garai zaharretara bidaiatzeko aukera ematen baitute. Zenbat ordainduko zenuke oiana, antzoki hori, Victoria Eugenia sortu zen hamarkada horietan, ordu betetxoz bada ere, usi, bizi, edo, zergatik ez, antzerki egin edo dantza egiteko. Ez dakite, zenbat, izugarri, kriston plazerra izan beharko luke horre. Gainera, badauka oholtza horretan egon eta utxik dagoenean ere, zezoragarria den antzoki hori magikoa da. Bai, egia da baduela zerbait nik uste oso berezia dena.
Kamerinoak adibidez hotzak iruditzen zaizkidan bezalaxe, Antzokizarrekoak goxoagoa dira. asko ze goxoagoa, edo bintzat garai batera eramaten zaituzte, ez? Bai. Victoria Eugeniakoa, bueno, beste, igual berritu zenetik, Bai. beste toke bat jarri diote, baina antzokia bera izugarria da. Bai. Eskerrik asko Jana Maritorena egin be, eta segi zinemaldia gozatzen, eta zinemaldian laneanako publikoa gozarazteko, gaude gehiago. Hoixe, baina jarraituko dugu, bai. Eskerrik asko. Goizeko 11 eta 4 minutu izango ditugu segituan, eta bagoaz azken ordukoaren bila, hain zuzen, naiz irratiaren estudio zentraletara, bertan dugu Itxaso Leon lankide. Itxaso, egunon? Egunon, bai, azken orduak eman dituenen artean, Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiaren ustez, estatus berri baterantz aurrera egiteko moduko baldintza aproposak daudela eta betegabeko estatutuarekin iragandako 40 urteak atzean uzteko eskatu du. PSeri dagokionez, Eneko Anduezaren jarrera kritikatu du eta Salvador Ilaren jarrerarekin alderatu du. Astearte honetan, Radio Popular irratian egindako elkarrizketa batean Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiak estatus berri baterantz aurrera egiteko aukerak eta EAJaren eta PSOEren jarrerak baloratu ditu. Otegik beste behin gogorarazi du Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan gehiengo subiranista izugarria dagoela legebiltzarrean, baldintza aproposak esan duenez autogobernuak izan behar duenaren oinarriei buruz ados jartzeko. Badirudi arazoak ditugula Itxaso Leon lankidearen audio kortoiek entzuteko, saiatuko gara berriz ere berarekin harreman hau berreskuratzen, baina ez gara, Arnaldo Otegi entzuten ari. Akaso guerdiko 12etan bere entzuteko aukera izango dugu Itxaso, baina beste azpimarrarik baldin bada egiteko momentu hauxe dugu. Bai, gero entzungo ditugu Arnaldo Otegiren adierazpenak, baina tira, azpimarratu duela 40 urte daramatzatela eskumenen transferentziekin amaitu behar dela entzuten. PSeko buruaren jarrerari buruz ere aritu da Otegi, hain zuzen ere dio Eneko Anduezaren diskurtsoa eta Salvador Ilarena entzunda zaila dela sinestea alderdi berekoak direla, eta Anduezak berria egunkarian egindako adierazpenak ikusita, pentsa zitekeela Ciudadanos taldeko bozeramailea dela, eta Pradalesen gobernuaren lehen urratsak kontuan hartuta, EAJaren eta PSeren arteko aliantza politikoaz mintzatu da. Euskal Autonomia Erkidegokoa helbururik gabeko gobernua dela baloratzearekin batera esan dueneko Anduezak oposizioko liderraren rola hartzen duela sarritan. Eta Espainiako gobernuari eta Euskal Autonomia Erkidegoko zein Kataluniako alderdien babesari dagokionez, Otegik nabarmendu du interes alderdikoia, interes orokorren aurretik jartzen dela, plurinazionaltasuna alde batera uzten dela, eta ez dela hortaz eskuinaren eredutik gehiegi desberdintzen. Edo nola ere, baikor agertu da gobernuaren etorkizunarekin. Eta bestalde aipatzea ere, Espainiako gobernuak bertan bera utzi duela aurrekontuen egonkortasuna kongresuan izapidetzeko bidea, ostegun honetan ganberan bozkatu behar zuena, aurrera ateratzeko babes faltagatik, eta Junts aurrekontuen egonkortasunerako helburuen alde bozkatzeko akordio batera erakartzeko saiakeran, porrot egin ostean hartu da erabaki hori, El País egunkariak aurreratu duenez. Eta gobernuak azaldu duenez, aukera guztiak agortzeko eta autonomia erkidego eta udal guztientzat onuragarria izango litzateken itun bat lortzeko atzeratu nahi du bozketa, Carles Puigdemonten alderdiarekin negoziatzeko denbora irabaziz. Hoiek besteak beste aktualitateak dakarzkigunak eta trafikoari dagokionez, arreta eskatu behar dugu ordu honetan, Nazional 637 errepidean, Zamudio aldean eta Barakaldoko noranzkoan ibilgailu batek su hartu duelako, errepidea itxita dago eta autopilaketak eragin ditu horrek. Aipatzea ere, bide lanak tarteko Nazional 634 errepidean, Deba parean kasu honetan txandakako zirkulazioan baten ari dela, debekatua dute pasabidea 16,5 metroko luzera edo 2,75 metroko zabalera duten ibilgailuek, adi beraz, eta hauek orain artekoak Inigo jarraituko dugu bigarren kafe hartzen eta solasten, eta eguerdiko 12etan itzuliko gara eguneko informazioarekin.
Ados ba, eskerrik asko Itxaso Leon, lankideari, eta gu bagoaz aurrera. Parean eseri zaidan neska horrek ez daki berak daraman jertxea erantzi niola behin beste bati barrurantz begiratzen du. Leon de Aranoaren helbuen patronen langileak kaleratu eta greba egiten hasten dira fabrikaren parean. Perez Sañudoren azken erromantikoaken Soriara eramango ote dituzten beldur dira langileak. Eta Aitor Rabioren patrimonion kale gorrian uzten dute langilearen erdia. Ikusi du kalea gurutzatzen, bihotzak salto egin Diote zinemak errealitatea islatu behar duela, errealitatea ulertzeko tresna izan behar duela edo ez dela zinema. Eta tamalez horixe da gure errealitatea. Kaleratzeak, grebak, industriaren gainbehera, gehienoi egokitu zaigu gertutik horrelakoak bizitzea. Baina ze gertatzen da langile izateaz gain nagusiaren seme zarenean? Harreman intrafamiliarrak versus sindikalismoa, fabrikako kolore grisa versus bulegoko horiska, horretaz hitz egingo dugu patrimonio laneko zuzendari den Aitor Rabiorekin eta protagonista den Xabi Elizalderekin. Egunon bikote, zer moduz? Egunon. Kaixo, egunon. Ondo? Bai, oso gustora. Bai, oso te. Zinemaldiarekin gozatzen? Bai. Beti pila bat. Bueno, aipatu dut pixka bat patrimonio lanaren gaia, baino mamian sakondu aurretik hitz egin nahi nuke prozesua nolako izan den, nola sortu zen film labur hau. Kimuak era 57 proposamen aurkeztu ziren, 7 soilik lortzen dute parte hartzea, eta 7 horietako bat izan zen patrimonio. Nola abiatzen da proiektu hau, nondik dator istorio hau, zergatik hau eta ez beste istorio bat? Bueno, hasi barnaz esaten, hau praktika bat bezala zizela. Nik Euskal Herriko Zinema Eskolan ikasten dut, eta pasan urteko bigarren praktika hau izan behar zen, patrimonio. Gaia etortzen da, ez zakuntzen asko, baina, bueno, jarraitzen ditut teknika batzu dramatikoa dianak, eta azkenian lortzen naiz heltzen historia honetara, nik ez dutela kontatu inoiz, ez dutela ikusi, beste lekuren baten, eta bueno, jartzen naiz horretara. Praktika horrera, kurtsua amaitzen zen, eta bueno, grabatu behar nuen, eta bueno, nik beti hartzen dut praktikat lan bat moduan, ez? Hori izan zen nire lana, patrimonio aurrera ateratzea. Behar nituen aktore honak, horregatik deitu nion, Xabi ezagutzen nuen lagun baten bitartez, hanek eman zidan Xabin kontaktua, eta lehenengo kafea bota genunean, ja ikusi nuen Xabi zela nire protagonista. Hori izan zen gure lehenengo entxegua izan genuen eguna, ez? Bai, hor. Bizkaian, ez? Bai, Bizkaian, nire etxean etorri izan Xabi eta Mikel Askoren etorri zian biak. Eta, bueno, izan genuen bakarrek entxegu bat, baino nahikoa. Eta Xabi zuk ere argi ikusi zenuen, proiektua interesatu zitzaizun? Bai, justo Madrilen bizi naiz ni ontxe, eta denbora gutxi pasatzeu Madrilen, sorte honez, baina hortxe nengoen, anek deitu zidan eta gidoia pasatu zidaten, eskatu nien, eta gidoi irakurri eta flipatu nuen. Eta Inigo Aranburu baita ere kriston laguna eta harremana daukagu, eta kriston postasun elkarrekin lan egitea berriz ere, eta gero Aitorrekin dena oso erreixa. Oso erreixa. Aipatu dut nik, helbuen patronen gertatzen zela, baita langilea kanpo eta greba egiten zutela fabrikaren parean, azken erromantikoak eta zaritu gara lehen Miren Gaztainagarekin ere horre badago greba, badago zalantza bat ez, langileriara obreroaren islada hori zinemara eraman nahia, hori ikusten dugu azken aldian, agian geroz eta gehiago? Bai, gainera
Gimoakeko aurten badau beste korto bat, Koldo Almandozena, ukitzen duela gai berdintxu bat, ez? Eta ikusen nuenian gainera, esan nuen, gauza izango da, pentsatzen nuen baino normalagoa, ez? Honetaz hitz egitea. Bueno, normalagoa, horrek esan nahi du, hainbat pelikula daudela gaia tratatzen dutenak, baina zuenak izan duela zerbait berezia, aukeratua izan balin bada 57 horien artean, ezta? Eta guk aipatu dugu lehenago asko gustatu zaigula gidoia. Ez da inigo, aipatzen zena, Xabierren pertsonaiak hitz egiten duena, baina baita beste langileen artean dauden konbertsazio horiek, hor berezikiko indarra jarri duzue, gidoian? Bai, esan behar dute kide badokala normalian idazten dutela berarekin, Ibai Aristegi ziaran, gidelari aparta, eta baita Euskal Herriko Zinema Eskolan ikasi zuena. Eta, bueno, saiatzen ginen pertsonai bakoitza izatea bere arrazoiak. Ez? Manikeismoan nahi genuen bakoitzak bere arrazoiak izatea, eta azkenean uste dut lortu dugula, ez? Askoke ikuste dutenean filmat edo eolako pelikula bat saiatzen dira posizionatzen, hemen ez da erresa, posizionatzea, ze bakoitzak bere bizitza jarraitu du, eta nik uste aita izan dela baita langilea, orduan ez da erresa bera jefe bat bezala bakarrik ikustea, ez? Da aita bat izan zen langilea eta besten modukoa. Ikusten dugu momentu batean hizketan ari direnean, Inigo Aranburu Mikel Eskurenekin hizketan ari denean ikusten da enpresaren izena, orain abizena ez dut gogoan, baina ez dakiz zer, hijos. Sendia. Eta horre ez, hausnartzen aritu gara, ziurrenik agian aitonak sortuko zuen enpresa hau, eta ja gertatu da belaunaldi aldaketa hau, eta orain gertatzen ari dena Xabiren pertsonaiarekin. Oso interesgarria iruditu zaigu, eta nik galdetu nahi nizuen, hemen ikusten ari gara gure atzean zatitxo bat, badaudela estena batzuk langileak daudenean kolorea oso txuria edo, grisa iruditu zaidana, baina bulegoan dagoenean aitarekin asko zoriskagoa da, hori apropos izan da, zerbaitegatik izan da? Pentsatuta geneukan, ni argazki zuzendariakin hitz egin nuen honi buruz, eta bai nahi genuena zen fabrikako planoak izatea deslabau bat modukoa, saturazio gutxiokoa. Eta, hor uste lortu genula, eta etxean izan behar zala como más hogareño, ez? Azkenian behar genuen tono bero batzuk, ez? Ematea. Eta, gero kontrako izaten da, ze berak etxekoa ez du nahi, eta nahi du kanpokoa, ez? Juten da pixkat idealismo honen kontra. Hori, Xabi, zuretzat zaila, errisa, nolako izan da islatzea nagusiaren semea naiz, baino langilea naiz, eta hemen aurpegian nabaritzen zaizu momentu batzuetan amorrua kontenitu nahia edo oso barrutik nola prestatu duzu pertsonaia? Justo Mikel pertsonaia oso ezberdina da, ni oso ezakit. Dena kanporatetzen dut. Eta Aitorrekin junginen pauso ez pauso, ez, Mikel bideratzen, eta aktore guztiok beti behar dugu bakestori bat, eta nondik handator, honen historia, familia, eta asko lagundu zian adibidez niri esatea Mikel Eskureinen pertsonaia, nire aitaren pertsonaia, Inigo Aranbururen kriston laguna zela, eta elkarrekin ez, lan egin zutela gazteak zianean, eta gero nire aitona, nire historia pelikulan egiten duan buruan, agurren desagertu zen, eta aita, eta nola goi postuan dagona, gero Inigo geratu da erdi plano batean, kontaktua galdu dute, eta nik berarekin jarraitu dut, ez? Eta goxotasun hori ikusten da sekuentzia batean, ez, nola guztio baztertzen dautela, zuzendariaren semea izateko, eta gero baitarekin, ez dakit, horko sekuentzia hori, gauza pila bat probatu genituen, goian bota dena, pixkat jeitxe, eta azkenean topatu genuen, ez, Mikelen bide guztia, hor lasai, mantxo, eta baitare kamarak hor baitare lagundu izan du, eta Mikelekin bidaiatzen duzu historia guztia. Bai, justo sekuentzia, dinosun sekuentzia hori zegoela ja idatzita, baino
ez nekien oso ondo nola sartu sekuentziara, ez? Saiatu ginen, Xabie lehenengoz, haserre sartzen, ez? Eta ez zen asko funtzionatzen ikusten nun beste rekorrio bat behar zuela, orduan saiatzen ginen emozio desberdinak jartzen esenan bertan. Get you off my mind. I gave the act a clean. Bada Aitor eta Xabi, nik uste bientzat galdera film laburrak dituen doai batzuk eta film laburrak dituen zailtasun batzuk. Esango zailtasuna denbora dela, ez? Garapenerako espazio gutxiago uzten du, aktoreak berak ere tonua topatzeko askotan momentu gutxiago ditu, rodajea laburragoa da, narratiboki gauzak gertatzen doazen heinean azkarrago gertatzen dira, eta gidoiari dagokionez ere, eta lehenago Jurik aipatzen zunez, atentzio eman digu, asko gustatu zaigu, hitzak ze ondo zeuden aukeratuta ere, ez? Ez dago hitzak desekonomizatzeko aukerarik, hitz guztie beharrote bere tokia, bere garrantzia, eta nolait ekonomia bat badago, ez? Eta hori oso ondo topatu duzuela iruditzen zait, Aitor. Nola, protagonisten arteko konversazioak egiten diren sinesgarri, ez dakit oso zehatz eta oso bere tokian, eta uste dut hor, asmatu duzuela, ez dakit erronka berezi izan den, aipatu duzulen ere, gidoi gintzan nola aritu zareten lanean elkarrekin, zenbat buelta eman dituen gidoi honek, zenbat berri dazketa? Bale, justo nik uste pertsonai bakoitzari arrazoiak ematen diozunean gidoi errazagoa dela ateratzen, eta zu dinosuna ez, elkarrizketak egiten dira errealagoak edo niri gustatzen zait pelikula bat ikusten dudanean, pertsonaia pantailatik kanpo ezagutzea, ez? Nik esatea, pertsona hau ezagutu nire bizitzan noiz baiten, naiz eta pertsona hori ez inoiz ez ezagutu, ez? Baina, bai, gidoiak izan zituen berridazketa asko, eta gauza kurioso bat izan zen lehenengo bertsioa, bueno, uste dute 9 bertsio egon zirela, 9, ez? Eo 8 uste dut. 8 igual. Bueno, puntu bat hori. Bai, 8 puntu bat uste dut izan zala azkenengoa. Baina, bueno, bai, lehenengoa izan zala definitiboa. Eta lehenengotik 8 arte, emon genuen buelta asko, amaierak aldatu, beste elkarrizketa batzuk sortu, beste pertsonai batzuk hartu kendu, baina azkenean lehenengo izan zen azkenengoa. Hori askotan gertatzen da, ez? Lehenengo erantzuna dela zuzena, bai azterketa batean baita ere. Lehenengo atortze zaizuna gero izaten dela, bueltak gehiagin ematen dizkiozu eta gero utxe egiten duzu, ze lehenengoa zen benetan zuzena zena, hemen normala da horrelakoak gertatzea baita. Lehenengo ideia hori balin batzen, zerbaitengatik zen. Xabi, zuretzat, akaso lehen erantzun duzu, baina pertsonaiari heltze horretan eta aipatzen dudanez, denborekin oso hitz gutxi daude, eta horrekin defendatu behar da pertsonaia bat, ez? Eta hor sortzen da, aktorearen beste adar guzti horiek eta beste esparru guzti horiek landu beharra, ez? Bai, justo pertsonaia honekin plano motz horiek esan ziguten lehen gugunean kimuakeko pasean ze arriskatuak, ez? Plano ikusten dugu nola irekitzen den kortoa, horrela irekitzen da sekuentzia horrekin, eta espazio luzetxo bat daukazu, baina tamaina minimokin eta mugimendu gutxikin, ez? Eta orduan, gutxikin dena erakutsi behar duzu. Eta hori oso zaila da. Testu gutxi, denbora gutxi, espazio gutxi, baina familia batean egon ginen, eta benetan, Aitorren burua eta garuna beti mirestuko dugu, eta bere lantaldea. Flipatu genuen, aipatzekoa da, ze geunden grabatzen Laskurekin eta hor justo sekuentzia hori etxeko bulegoan, eta grabatu genuen sekuentzia, zen potenteena, ez, gidoi aldetikan eta gogorra, eta nola Aitorrek moztu zuen ja grabaketa, eta esan zuen, bale, badaukagu, baina horrein aterako gara momentu batean setetik, atera ginen 4-5 pertsona, gauzak hitz egitea, eta Aitorrek eskatu zuen talde guztiari bere postuetan geratzea, mesedez, eta egon ginen 15 minutu, 20 minutu, eta bueltatu ginean mundu guztia bere tokian zegoen, ez mugitu gabe, bertiga, vestuarioa, skripta, dena toki berdean, eta ez, taldeko errespetua, Aitorrekiko, mundu guztiarekiko, eta horrek guri, sekuentzia horietan adibidez oso zaila dien eta denbora gutxi ditugunak, giro hori, hain lasai, ez, etxean goxo-goxo grabatzea egotea, guretzako hori asko laguntzen dugu.
Eta take berri bat egon zen edo ez? Berriro grabatu zenuten? Grabatu genuen beste bat. Baina, lehenengoa geratu zen? Baina lehenengoa geratu zen, berriz ere lehenengoa geratu zen. Patrimonio film labur orkestu dute zinemaldian, Aitor Abioren lana, bueno, lantalde ederrarekin, bere protagonista gurekin daukagula, biok agurtu behar zaituztegu, baina agurtu horretik Aitor, saiguzu, ze bide egingo duen filmak orain, jendeak noiz eta nola ikusi dezaken patrimonio, ze badakigu kimuakek egiten duela gero lan bat, hainbat areto eta espaziotan hori edatzeko. Bai, orain kimuaren turnoa da, berak egingo du patrimonio pixkat bideratu jaialditatik, gero baita esartu da Euskal Herriko Zinema Eskola bere aldetik laburra mugitzen, eta ni nago zain aber zer gertatzen den non hartzen gaituzten, nau prest. Pixkate atea zabalik utzi dut, ni jarraitzen dut nire bidea beste gauza batzuk idazten eta preste proiektu batzutan sartzen, baina beti atea zabalik. Ate hori zabalik utzi, sar dadila argipila ate horretatik, datozela jaialdi eta proiekzioari, eta lan berrietan ere, Javi Aitor izango dugu elkarren berri, eta hemen bigarren kafea hartuko dugu gustora proiektu berriak aurkezteko. Eskerrik asko. Zaindu bikote. Lift away. Goizeko 11:24 minutu eta bagoaz aurrera, oraindik ere Ibarretxean haien inguruan aritu behar dugu, oraindik Julen Goikoetxeare gurekin itzuliko da hain zuzen ere liburuak oinarri dituzten pelikulen inguruan hausnartzera, horitako asko zinemaldi honetan baditugu, baina iraganean ere izan ditugu, oraindik gauza asko hurrengo 35 minutuetan zuekin elkar banatzeko, bigarren kafean gara, naiz irratian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Badator 72. zinemaldia eta bigarren kafean indarrak Gronx jatetxean hartzen ditugu. Zurriolan, kursalaren pare-parean, zinemaren izarrak nazioartekoak dira, baina janaria bertakoa 0 kilometrokoa. Goizeko 8:00 gosariak martxan dituzte eta baita guretzat ere. Euskal zinemaren izen handienek Gronxeko gosariak dazatuko dituzte, diamantezko gosariak tartean. Sukaldea etengabe zabalik gaueko 11:00-etaraino. Zurriola etorbideko 6. gozatu zinemaldia Gronxen. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? Erdoilaren tristeziarekin batera. Oporretara, joan aurretik Julen Goikoetxe oraindik zukutu behar dugu pixka bat, Bai, eta badakizu, ondo dakizuen bezala, zinema bada nire puntu indartsuetako bat, oso Alaxe da. jakituria zabala dut, esango dizuet, pelikula asko ikusi ditu dela zinemaldi honetan, ironiarekin ari naiz, Solo en casa bat, solo en casa bi, solo en casa hiru. Hirugarna ja ez, hirugarna ez, hirugarnak esentzia guztia galdu zuen, anetzen
herramienta armairurik eskaileretan bera erortzen, eta hor ja galdu zuen Beraz bazara pureta pixka bat bazara. Pixka bat bai, han plantxarekin aurpegian jotzen diotenean, eta horiek dira zinemaren historiako eszenarik gogoangarrienetako batzuk bai, zergatik ez. Bueno, eta lehen aipatu duzue, liburuak nolabait ere sartuko ditugula zinemaldian, eta euskal liburu batzuetan oinarritu diren pelikulen inguruan hitz egingo dugula. Denboran atzera egingo dugu, gaurkotasuna ere aipatuko dugu, orain gutxi, orain minutu gutxi hementxe Miren Gaztañaga bera izan dugu, elkarrezketa ederra egin diozue. Txani Rodríguezen Los Últimos Románticos liburuan oinarritutako azken erromantikoak pelikularen inguruan. Eta esan dagoa, izarrek dizdira egiteko plaza aproposa da bere zinemaldia, aktore, zuzendari eta pelikula ugarik jasoko dituzte sariak, asteburuan zinemaldiaren amaieran. Pelikula guztiek dute, sorburu bat, ideia bat, abia puntu bat, edo zergatik ez kasu honetan aipatuko ditugun kasuan, liburu bat ere bai, oinarrian. Irakurritako zerbait pantaila handira eramateko ideia, zuzendari, gidoigile eta ekoizle asko izan dute, eta guk esan bezala, gaurkoan etxean jarriko dugu fokoa. Euskal idazleek idatzitako liburuetatik abiatuta egin diren pelikula batzuk zerrendatuko ditugu segidan, eta eleberrian irakurritako hori pelikula bihurtzeko prozesuan diren beste batzuk ere aipatuko ditugu. Memoria karrilen fatalitatean galduz, denboraren oial xinglea arratzezkoa soilik, arrabita baldarren nostalgia kantoietan, eta arutzago Euskal liburuak eta zinema lotzen hasita Bernardo Atxagaren izena aipatzea ezinbestekoa da. 1984an argitaratu zuen idazle Asteasuarrak Sugeak txoriari begiratzen dionean Haur eta Gazteei zuzenduriko liburua Erein argitaletxearekin. Liburu horrek Xabier Lizardi saria jaso zuen, eta ez dakik horregatik izan zen edo ez, baina Pello Barela zinegile gasteiztarraren arreta deitu zuen. Dokumentalaren alorra jorratu izan du batez ere Barelak, 1985an grabatu zuen bere lehen film laburra, denbora pasa modura, berak aipatu zuen ez behintzat. Atxagarekin egindako elkarlanaren fruitu izan zen Aitona eta Biok filma 2004 urtean, eta pelikula horrekin 2 sari jaso zituen Lekeitioko zinema jaialdian. Ondo, Xabier Lizardi saria lehenengo liburua, gero pelikulak beste 2 sari. Bai, zerbait. Kolaborazio txukuna, Bai, elkarlan txukuna, eta filmaren sinopsia bi hitzetan aipatze aldera, esango dugu, Sebastian Obabara bere osabaizeko eren etxera doa. Bertan, heriotzaz atxekabeturiko bere aitona Martin ezagutuko du. Bere adineko neska bat ere ezagutuko du, herriko iturak erakutsiko dizkiona. Peli López de la Calle, Amaia Imaz, Mikel Laskurain, Pedro Otaegi, Carmele Pérez, Carmele Gómez de Segura eta Santos Alustiza aritu ziren aktore lanetan pelikula honetan. Atxagaren lanarekin jarraituz, Obabakoak liburua ezinbestean sartu behar dugu zaku honetan. 1988an idatzi zuen Atxagak eleberri hau, eta gure mugetatik kanpo son handienetakoa izan duen liburuen artean sartu dezakegu, 25 hizkuntza baino gehiagotara itzulia izan delako. Lan honi esker, 1989an Espainiako narratiba sari nazionala eman zioten, gisa horretan, olakorik lortzen duen lehen euskal idazlea izatera iritsi zelarik. Liburua nolabait aipatze aldera ipuinen markatuen moduan edo eginda dago. Ekintza nagusi baten barruan kontatzen dira, eta hala ere guztiak ere independentiak izan arren beren artean trama orokor bat badute. Eta Obaba fikziozko herri eta erdigunea da, lotura hoietako bat. Beraz, novela tankera ere badu liburuak, ipuinin modura ere antolatuta dagoen arren. Montxo Armendariz, zinemagile nafarra izan zen 2005 urtean, Obabakoak liburua zinemara eramateko autua egin zuena. Obaba izeneko pelikula egin zuen Armendarizek, hain zuzen ere, urte horretako Donostiako zinemaldian aurkeztu zen filma, eta 2006 urtean Oscar sarietarako izendatua ere izan zen. Urrezko estatutxorik ez Goiuri.
Ez, baina ez zer ari nintzen pentsatzen, atzo aipatu genuela efemeridetan, atzoko egunez jaio zela Guinness errekorren liburuaren arabera, ibilbide oparoena eduki duen aktorea, ez? Eta zen aktore estatu batuar bat, ari nintzen Obabakoak trailerra ikusten hemen, streaming bidez jarraitzen dutenek ere ikusiko zuten honezkero, eta Mikel Askurain ikusi dut. Eta Mikel Askurain ikusi dugu azken erromantikoak lanean, eta Mikel Askurain ikusi dugu patrimonio lanean, eta Mikel Askurain ikusi genuen Donostiko Aste Nagusian antzoki zarrean obra bat egiten. Eta duela aste pare bat laborategian ere bai? Eta duela aste pare bat laborategian ere bai, baino. Txintxen, Mikel Askurain gehiago ikusi dut aste honetan, Zinemaldian? Badaude aktore batzuk, 17 pelikuletan ikusi ditzakezun. Hoxe esan behar duen. Aipatu du Inigo Aranburu eta horitako da, baina Mikel Askurainen ibilbidearekin topa dezakezu 80ko pelikuletan eta gaurko zinematiko estrenoetan, ez? Bai, horregatik uste dut agian hotxe egin beharko diogula Guinnesseko arduradune, izateko izue liburua aldatu, ze hemen ibilbide oparoena duen aktorea ez da estatu batu erra, baizik eta euskalduna da, eta Mikel Askurain izena du. Mikel Askurainekin batera, esango dugu Goiuri, hortxe izan genituela, pelikula horretan, Pilar López de Ayala, Juan Diego Boto, Bárbara Leni, Eduard Fernández, Peter Lomeyer, Héctor Colomé, Pepa López, Txema Blasco eta Iñake Irastorza, beste hainbaten artean. Oso ondo. Atxagaz aritu gara orain arte eta Asteasuarraren lana utzi eta duela gutxi Xavier Lete beka irabazi duen Eide Rodríguezen lan bati buruz hitz egin behar dugu segidan. 2017an argitaratu zuen idazle oreretarrak Bihotz handiegia liburua. 6 ipuin jaso zituen bertan Rodríguezek eta arrostasuna da, nolabait ere, ipuin horietako pertsonaiek elkarbanatzen duten sentipena. Hain zuzen ere, ipuin horietako bat hartu du abia puntu Pilar Palomero zinemagile aragoarrak Los Destellos pelikula egiteko. Isabelen bizitza irauli egingo da. Alaba Madalenak bere aita Ramoni aldian behin bisita bat egiteko eskatzen dionean. 15 urtez, senarroiaren gandik urrun egon denez, naiz eta luzaroan familia izan, ez ezaguna egiten zaio gaur egun gizona. Alabaina, jada gainditutzat jotako erresuminak berpiztuko zaizkio Isabeli. Hala ere, Ramoni bere unenik zaguarrienean laguntzean, Isabelek beste begi batzuekin ikusiko du aspaldi bizitako porrota. Eta oraingo bizitzan jarriko du arreta. Hori gutxi gora bera, pelikulak kontatzen duena, eta hasieran aipatu duzu saioaren hasieran ere, gaur liburuetan oinarritutako pelikula ez ariko ginenean, zinemaldiarekin ere lotura izango genuela, eta pelikula honen inguruan esan behar dugu, sail ofizialean bertan lehiatzen ari den pelikula dela, Goiuri. Eta dagoeneko kiniela guztietan aipatu dutela irabazle gisa, edo behintzat zerbait irabaztekotan, ze jendea txundituta atera omen da aretoetatik. Bueno, hori seinale hona da, ezta? Jendeari gustatu aldin bazaio, horrek ez dizu sari bat bermatzen. Ez noski. Baina, bueno. Akaso publikoaren saria bideratzen dizu, baina... Batzutan garrantzitsua izaten da, lehen aipatu dugu, lehen Goncourt sariak eta 10 euroko ordain saria duela besterik ez, baina ospea ematen dizula eta horregatik dela hain preziatua galardo hori. Hemen zinemaldian ere, naiz eta aurrezko maskorra ez irabazi publikoaren onespena balin badugazu, bide oparoa egin dezakezu. Hortxe ditugu, pelikula horretan, Patricia López Arnaiz gasteiztarra bera, Antonio de la Torre, Marina Gerola eta Julian López besteren artean, eta Patricia López Arnaiz gasteiztarra aipatu dugunez, Gasteizen bertan jarraituko dugu, bertako beste pertsonaia baten, liburu baten inguruan hitz egiteko, beste idazle batez arituko gara, Carmele Jaio idazlearen Amaren eskuak pelikulaz barkatu liburua da, 2006 urtean argitaratu zena, eta eleberri horretan oinarrituta egintzen pelikula ere aipatu behar dugu. Mireia Gabilondok zuzendari bergararrak zuzendu zuen 2013 urtean Amaren eskuak pelikula, liburuak, esan behar dugu, Zilarrezko Euskadi saria, Zazpikale saria eta Beterriko liburua sariak irabazi zituela, geroz ere, aipatu barrik ez dago ez, Carmele Jaioren ibilbideak izan duen arrakasta eta ospea eta oparotasuna,
Eta esan dagoa, Mireia Gabilondo zuzendari bergararrak 2013an zuzendu zuen pelikula hau, eta urte horretako zinemaldiko Zinemira sailean estreinatu zen, eta ekitaldi hartan aipatuko dugu Juanba Berasategi izenak Zinemira saria jaso zuela. Beraz, Goiuri, beste pelikula bat, euskal liburu batean oinarritu eta zinemaldian izan dena. Badakizu zer duen ona liburuen egokitzapenek? Liburu bat zinemara eramaten denean? Hau mundu guztiari gustatzen zaiola. Hau da, liburuak irakurtzea gustatzen zaigunoi, gustatzen zaigu, ikusten duzulako liburua nola eraman duten zinemara, eta zuk buruan zenuena nola ikusten den, edo zuzendari batek nola irudikatzen duen, eta orduan zuk buruan zenuen pertsonaia ea antzekoa den, edo ez. Eta irakurtzea gustatzen ez zaienei, oso tresna egokia ematen die zinemak, azterketa baterako adibidez, eskolan irakurri barbalin baduzu amaren eskuak, eta ez duzu liburu irakurri nahi, pelikula ikusten duzu, eta gero azterketan, 10ekoa ziurrenik ez, aldaketak egoten direlako, baina egian 5ekoa ateratzeko balio dizu. Hori da el Rincón del Vago modernoa. Hori da el Rincón. Zinemaldia da el Rincón del Vago modernoa. Hemen entzun duzu entzulok, bigarren kafean. Pelikula honen inguruan, aipatuko dugu, aktoren artean hortxe daudela Ainara Gurrutxaga eta Biki Peña, eta Mireia Gabilondok aipatu zuenez, pelikulan dauden Nerea eta Piliren pertsonaiak gorpuzteko, bere hasieratik garbi izan zuen, bi aktore hauen lana eta parte hartzea nahi zuela, eta beraz hori lortu zuen. Gehiago ere badira denboran atzera egiteko aukera ere izango duen, baina pixkanaka egunerokotasunera etorrita, gaurkotasunera etorrita, Katix Agirrek 2018an idatzitako Amek ez dute liburuan oinarritutako Salve Maria pelikula abuztuan estreinatu zen Lokarnoko jaialdian. Mark Kohl zinemagile kataluniarrak zuzendu duen lana da, eta aurten 2024 urte honetan urtarrila eta martxo artean grabatu zuen Katalunian. Zehazki esateko, Bartzelonan, Tarragonan eta Lleidan aritu ziren grabaketa lan horietan, eta Laura Weismar eta Oriol Pla dira pelikula horretako aktore nagusiak. Beraz, 2018an egindako beste euskal liburu baten pelikula argia ikusi berritan da, Lokarnoko jaialdian estreinatu delako, eta pentsatzen dugu, datozen hilabeteetan ere, gurean ikusteko modu ere izango dugula. Eta amaitu aurretik, oraindik ere pantailetara iritsi ezten pelikula, baina badakigu, pelikula hori grabatuta behintzat, badagoela 2025an da estrenatzekoa, eta ze liburutan oinarritutako pelikula da, Kirmen Uriberen Elkarrekin esnatzeko orduan liburuan oinarritutako pelikula, Karmele pelikulaz ari gara, eta besteren artean, atzo bertan hemen bigarren kafean izan zen, Jone Laspiurda aktoren artean, eta bigarren kafearen lagun ere edo hemen hainbatetan izan den Eneko Sagardui ere bada pelikula horretako protagonista. Erizain euskaldun bat da, 30ko hamarkada amaieran, Frantzian erbesteratuta dagoena. Han, Txomin ezagutzen du trompetista virtuoso bat. Bikoteak maitasun eta konpromiso politikoko istorio bat biziko du Paris, Caracas eta Euskal Herriaren artean. Elkarrekin familia bat osatuko dute, elkarrenganako konplizitate osoarekin. Ariketa bi aukeraren artean erabaki behar duten momentua heltzen den arte. Familia edo ideiekiko fideltasuna. Hortxe beraz, bidean den pelikula bat. Txintxua Filmsen urrengoa. Asier Altunaren lana. Badaukagu, Kix Altunaren lan berria ikusteko. Denbora bat da, Kix Altunaren estreinorik ez dugula izan. Txintxua Filmsen ekoizpenak bai. Koldo Almandoz bera Txintxuarekin elkarlanean edo ari da oraintxe Zeru Ahoak, Ondar Ahoak telesaiaren sekuela hori grabatzen, esango nuke horreko astean, edo aste honetan bertan ja dagoeneko grabatzen ari zirela, aipatu zigula Koldok, baina niri Kixiren azken pelikula, zerbait azten ari niz edo Amama da? Ez dakit. Nik uste dut Amama dela, ez da? Zen litek, Bueno, horrentxe bidatuko dugu eta horrentxe argituko dugu. Julen Goikotxe Aporretara joaten pakean utziko zaitugu. Gure urrengo gonbidatuak ere zai dauzkagu eta segiton orkestuko ditugu, baina, tira, esan datorren astera arte, bai uste datorren aste bukaerarako akaso bueltan izango zaitugu. Agur etxe beste berandugo izango da, ez? Egia da, Agur etxe beste gonda hor erdian Telemusnalekin batera egindako lana, bai, arrazoi. Baina, respetu guztiarekin, nik Karmel ikusteko, gogo gehiago daukat, Agur etxe beste ikusteko. 2025. Eta Ondalea 2021an. Ondalea, arrazoi, bai. Eta Artzak
2008an. Bai, dokumental giroan, Bai, eta bai. baina Kixeltunaren fikzio sakon bat ikusteko, Ados, ados. 2025 arte itxaron beharko da, eta bitartean gainera, Koldo Almando zen eskutik ere, txintxuak aurkeztuko du, gehiegi, espero gabe, zer rodajea oso estua zela idortu zigun Koldok, zeruagoak, ondarraoaken sekuela hori, euskal fikzio, telesail fikzioan edo, uste dut azken aldien egin gauzik ederrenetako ere izan zela, eta espero dugu. Maila horretan mantenduko dela. Julen Goiketxe Orbegozo datorren astearen amaierarako ikusten bazaitu ondo, eta bestela bi aste barru ja normaltasunera itzulitariko gara. Ondo ibil, eskerrik asko. Neoizko argiak erdi zintzilik daude taberna gainean, urratu den aurpegi den pareta horrian. Zubiak gora zutitzen zien pormuzeko ontzientzat, lehen euskalduna gaur balazioa eta biharko laino beltzak. Eta begiratzen zaitut zuloaren gainetik, zerbait esan nahi dizut zugan galdu aurretik. Zarra zara Bilbo, zarra zara Bilbo, da vieja sartu da nervioi herriberan, oinak urbeltzetan, loreak bainean. Oinak urbeltzetan, loreak bainean. Mozgortzen nauzuta, ezin zaitutean. Zesangoek ba. Josemi, Javier eta Esteban Ibarretxe anaiak ziren, lankideak ziren, artistak ziren, baina Jonerentzat aita eta osabak ziren. Eta hauen heriotzaren ostean, Ibarretxetar izateak ematen dizun zilegitasun guztiarekin, anaiei buruzko dokumental bat egitea erabaki zuen. Pero ke kuka eres, Jone, esaten dio izebak. Oso kuka, kamera eskuetan duela, familia barruraino sartzen gaituelako zuzendariak. Artian, Jerritik heltzen ondoen dakien beso luzea. Euskal ikusentzunezkoaren sektorean aitzindari izan ziren anaien pelikuletako zatiak, zinemagintzako izen potoloekin elkarrizketak, eta familiako kideen sekretuekin patchwork moduko bat osatu dute Jone Ibarretxe delakal eta Nere Falagan Martinek. Hau ez da Hollywood, Ibarretxe anaien amaitu gabeko historia, zinemaldian estrainatu dute, non bestela, eta beraz, gurera gonbidatu ditugu. Eta begiratzen zaitu. Kaixo bikote, zer moduz? Kaixo, goiori. Zinemaldian behartzuela non bestela esan dut, alaxe zenuten buruan, zinemaldian estrainatu nahi zenuten? Bueno, Eduardo Carneros gure koizleak, bera basuen argi nahizuela zinemaldian egon. Niretzako pizka, hori, amets bezalako zen, baina berak basuen argi eta nahi zuen orduan, eta lortu dugu orduan primeran, bai. Uste dut badela oso zinemaldian ikusteko pelikula bat, badelako zinema maite duen pertsonentzako egindako pelikula bat, ezta? Hola da. Bai, nik uste dut eukialdi dituen ikusleak hori zinema maite duten pertsonak izango dira eta bai, interesantia izango dute horrelako perfila duten ikusleak. Ikusi dugu
ikusi genuen pelikularen hasieran aipatzen dela ez, aita eta osabako hobeto ulertu nahian edo abiatu zela proiektua. Atzo hitz egiten genuen Peio Gutierrezekin erreplika filma zuzendu du eta berarentzat ere bazela bere aitaren heriotzaren ostean aitarekin gehiago konektatzeko modu bat badugu nolabait, zinemagile belaunaldi honek badu nolabait gurasoak ulertzeko behar bat. Galdera potoloa da, Bai, oso potoloa. Bueno, ez dakit, pertsonalki nik uste dut guztiot nahi dugula gehiago ulertu gure arbasoak eta gure historia, gu ulertzeko, gure izaera ulertzeko, gure gurasoak ulertzea. Hori nik uste dut ez bakarrik zinemagileak, ez, edozein pertsonari gertatzen zaio. Eta horretarako dokumental bat izan da abia puntua. Nola topatzen dezute elkar, bi zuzendari? Nire uste dut zure lehenengo pelikula luzemetraia dela, nola izan da elkar lan hau? Bai, bueno, argi dago proiektu pertsonal bat dela eta Joneren ikuspuntutik kontatu behar genuela historia, ez? Jonek eta biok ezagutzen genuen aspalditik eta bueno, laguna ginen eta oso harreman ona genuen, ez? Eta berak deitu zidan esanez, nire nahi duzu parte hartu nire proiektuan eta bueno, niretzako izan zen ohore bat, ez? Opari bat bezala. Eta horretan ibili gara, ez? Izan da, pertsona askok pentsatu aldute, ez digute galdera hau egin, baina nik uste dut bai galdera ona izan daitekela, ez? Nola proiektuaren pertsonala izan da, nola zergaitik zuzendaritza partekatu bat, ez? Bueno, ikusten genuen ere bai, nolabait ere, bai Jone Ibarretxe, bai Eduardo Carneros, oso gertutik ezagutzen zuten historioa, eta ez genuen, osea, bada azkenean omenaldi bat, Ibarretzan egindako omenaldi bat, baina aldi berean eragizatiar batean egin nahi genuen, ez? Eta askotan gertatzen zaigu, norbait hiltzen denean, jainkotu egiten dela, ez? Eta erakutsi nahi genituen alde guztiak, eta uste genuen, kanpoko pertsona batek bide horretan gehiago lagunduko zuela, eta nik uste dute elkarlana oso polita izan dela. Bai, eta laguntza emozionala ere oso garrantzitsua izan da nireren partik. Aipatu duzu oso gizatiarrak garela denok eta norbait hiltzen denean bai jainkotzeko ohituroi daukagula eta horren inguruan ere galdetu nahi nizuen ea zaila izan den mugak jartzea halako proiektu intimista batean. Ze amodio handiz hitz egiten da aita eta osabetaz, baina hitz egiten da mozkortzen zirela agian gehiegi, edo diruarekin batzuetan harremana etzela oso zurruna, edo haserretzen zirela beraien artean, eta hauek badira sekretuak agian ez gaudenako dituta kontatzera, ez? Etxeko trapuak etxean garbitzen dira, eta hemen kontatu dituzue horrela printza batzuk. Hori zaila izan da, bai. Osea, asko landu dugu, elkarrizketetan agian ere gauza gehiago galdetu ditugu, baina gero montaian gauza ezberdinak hautatu ditugu, ez? Baina nahi genuen errealitatea kontatzea, baina bueno, osea, hori limite batekin eta hori, limite batekin orduan. Hori, egon gara horrekin solasaldi handiak izan ditugu gai honen inguruan, eta, bueno, azkenean izan da, nik uste dut proiekturen erronkarik handienetako bat, asko egon dira, baina bat izan da tonua, ez? Osea, nola kontatu historio bat, umorea oso presente izan duten pertsona batzuen bizitzan, baina aldi berean tragedia ez bizi izan dutenek. Orduan, tragikomedia bat da, bizitza bera bezala. Tragikomedia hori. Argi ilunak dituzte, baina egia da, historia edo ikuslea ere nahi baduzu empatizatu ez, edo errealitate kontatu. Eta, bueno, eta bizitza guztiak daukate horrelako, hausak ez da guztia polita, eta orduan errealitatea da, eta horren da. Guztiz ados nago, uste dut tonoa ondo hartu diozuela, eta uste dut horretarako ere laguntzen duela hain elkarrizketa anitzak edukitzea. Ze kontatzen dizuna izeba batek edo kontatzen dizuna Rebordinosek berak nahiko desberdina da, nahiko harreman desberdina eduki zutelako beraiekin.
Eta esan nahi nizuen, galdetu nahi nizuenean, nolako izan den prozesu hau, ze izen potoloak lortu dituzue elkarrizketetarako, ez? Aipatu dut Rebordinos bera, baina bertan Steven Fry edo Etxanobek edo Ramon Bareak edo Santiago Segurak parte hartzen dute, nolakoa izan da prozesua? A ber, ez dut, beraiekin kontaktuan jarri ginenean, nahi zuten, ezagutzen zituzten igarritzen nahiak, orduan nahiko erraza izan da, egia esan da, Bai, horretan Maria Maestre eta Garasi Belasko lankideak ibili dira lanean, ez? Beraiekin harremanetan jartzen, galdeketa bat eginez, pizka bat ere bai jakiteko zer jorratu, ze gaiak jorratu, ez? Pertsona bakoitzarekin. Eta orokorrean, bai, Jonek esandakoa. Beraiek nahi zuten parte hartu. Hori da, orduan nahiko erraza izan da persuaditzea. Zenbat ordu, jakin daiteke zenbat ordu dauden grabatuta, ze pentsatzen dut elkarrizketa, inbeste elkarrizketa edukita, gero muntaia... Ba, ez dakit, nik kalkulatu nuen tipo 22, 24 ordu, fijo. Gehiago. Nik uste dut hori, fijo. Ez. Nik uste dut 40 piku. Igual bai. Bai. Claro, hori gero montatu egin behar da, utzi behar dira kanpo gauza batzuk, pentsatzen dut hori ere ez dela bat ere erreza izango. Ez, ere hasi ginenean, esaten genuen, eske pertsona gehiagi dira elkarrizketatzeko, gero hau muntatzeko, gehiagi da, baina, bueno, azkenean lortu dugu, pertsona bakoitzari bere tartea motea, eta nik uste dut Inor ez da kanpoan geratu. Bai, norbait. Ea ez zen elkarrezketari kanpo geratu muntaia. Bai. Bueno, ez da inbeste, Oso gutxi. Atzo kontatu zigun Peio Gutierrezek ere bere erreplika dokumentalerako, kanpoan geratu zaizkiola, eta deitu eta izu barkaidazu. Ja, guere deitu dugu. Bai, ez da, ondo hartu dute. Bai. Hori esaten dute, ez ondo hartzen dutela. Gero ez da, errealitate izaten den, baina, bueno, arrerakoetan... Bai, azkenean, ulertu behar dute, ez? Azkenean, historiari, erabaki behar duzu, ez? Zer sartzen den, zer ez? Eta, bueno, batzutan, noski, pena ematen duela, baina, bueno, horrela izan da. Aipatu dut, hemen gaude, zinemaldian estrainatu delako, ni Truebara joan nintzen ikustera, eta gero adi egon nintzen entzuten jendeak zera aipatzen zuen, eta emakume batek esan zuen. Baina nik historio hau, beraien historio nun ezagutzen, eta Kronokrimen ez da nire pelikula gustokoenetako bat. Eta ari zen besteak, eta pixka bat kulpa sentsazioarekin ez, erruarekin, baina nola nik ez ditut ezagutzen Ibarretxe Anaiak, pelikula hau ikusita gainera, eta hain maitea izan da niretzako pelikula hau, izango da baita dokumental hau, jendeak agian historia ezagutzen ez zuenarentzat gerturatzeko eta orain agian berpiztuko dira berriro beraien pelikulak. Bai, bazen gure helburuetako bat, ez? Osea, beraien filmak berriro ikusteko grina piztea pertsonei. Egon da azken urtetan muestrarik? Oso gutxi, egin zuten omenaldi bat, orain dela 2 urte Fantean, Solo se muere 2 veces pelikula proiektatu zuten, baina oso gutxi egon da, ia esan da. Akaso cinematografia guztiaren muestra bat antolatu behar da, ez? Bueno, antola ezala norbaitek, luzanduko dugu hor. Deia eta zuen pelikularekin nolabait guztiari gero kontestu eman. Hori da, polita izango litzateke. Bai. Gertatzen den. Dagokionari. Bizkarrean doana munduaren kontrakarrean. Niri asko gustatu zait baita nola orekatuta dagoen pixka bat historia kontatzerakoan, beraiek eduki zituzten lorpen guztiak, baina baita agian ondo atera ez ziren pelikula batzuk. Sabotaje espero zuten gauza bat zen eta beste bate izan zen ondoren. Orain agian dokumentala egiterakoan gehiago ulertu duzu horrek beraiengan eragin zuena, edo betidanik jakin izan duzu hortzegoela? Bai, betidanik jakin izan dut, baina ondo etorri zait berriro pelikulak ikustea, nolabait txikitatik banuen nolako, hau gertatu dena, sentsazio txarra, ez? Eta nik uste dut berriro heldutasunetik pelikulak berriz ikustera
ikusterakoan hobeto sentitu naiz. Pelikulen erlazioarekin, ez dakit. Orduan ondo. Galdera zail bat egingo dizuet bukatzeko, ze Eguerdiko 12 gainean ditugu, baduzue, bakoitzak erantzun dezala, egin zituzten pelikulen artean gustokoren bat bereziki? Bat aukeratu beharko bazenute? Bai, nire badaka oso argi. Solo se muere 2 veces. Niri asko gustatzen zait hori. Iruditzen zait oso pelikula divertigarria. Eta asko gustatzen zait nola jorratzen duten heriotzaren gaia. Josemik esaten du, pelikulan pésimo gusto morir, ¿no? Pésimo gusto morirse. Me encanta. Oso ona. Eta jentzuk? Ni sabotaje esango nuke, baina Karbo Bantas ere, ETB-n aterazen serie bat, hori oso berezia da, eta eske, asko gustatzen zait. Oso ondo. Oso ondo aterazarete galderatik, ze hau izaten da pixka bat, zein maite duzu gehiago, aita edo ama horrelakoak bezala galdetzea. Ze, orain bai azkeneko galdera, ze sentsazio, ze nolako harrera izan du dokumentalak? Nahiko ona eta nahiko harrituta gaude, eta oso posik, bai. Bai, unkituta, ez? Unkituta. Azkenean, hori, irakurri ditugu kritika batzuk dagoeneko, eta jendeak jartzen du hori zuk esan duzuna, ez? Tonua lortu dugula orekatua izatea, muntai aldetik oso harina dela, oso... Eta gelditzen zara pizkat, ama, lortu dugu nahi genuena, ez? Oso zaila izan delako prozesua. Orduan, oso posik. Zorionak neskak, jarrituko dugu adi ea muestra hori norbaitek antolatzen duen, ez balin bada Iñigok, Iñigo animatzen da eta horrelakoak egiten ditu batzuetan, ez? Gure laborategian egin beharko dugu agia. Azkena Lumierra nahiak izan ziren, baizu, Ibarretxa nahiekin urrengo egiteak koherentzia eta zentzu guztia luke. Itziengo dugu ontaz, behin saioa agortuta, ze Eguerdiko 12 bueltan dauzkagu, eskerrik asko bikote esan da bezala, kakapila, jarraitu arrakasta hori gozatzen, eta gugo juri agur esango dugu. Agur esango dugu, bihar arte esango dugu. Bihar arte, goizeko 10:05 akaso, aje pixkatekin gaur Euskal Zinearen gala eta festa datoz, eta akaso aje pixkat nabarituko diguzue, baina tira. Paula Olaz musikari eta konposatzailea dator, gurekin diamantezko gosari hartzera. Paul Urkijo gurekin izango dugu, Mugaritz dokumentalaren inguruan ariko gara Jon Ezeizarekin, Iraia Mendizabalekin hemen izango den maridaje oso berezi bate dastatzeko aukera izango dugu, eta zerbait azten ari zaitko, Juri. Jon Plaza hola zentzaizu, ze Jon Joni Platze konfirmatu aldigu ja. Joni Platzek esan digu, prentxaurrekoa bukatzen den garaiz eta korrika batean iristen naizen. Joni Platzekin amaituko dugu biharko saioa, beraz, zaudete hemen gurekin. Naiz Irratian bigarren kafean ondo izan gozatu zineaz, gozatu Donostiaz, eguzkia, olatuak ere badaude, dena dago, gaur hiriaz gozatzeko. Keep calm and bigarren kafea.